martxan goiz hastekoa gara. Gogotsu, markatutako lerrotik irten zaleak, gureetakoak eta zuenetakoak. Gure sustrai eta zarro gaude, bide berriak bilatzekoak gara, izan ginen eta izango gara. Beti horregotekoa gara, konturatu ezarren. Eta oso argituko, gure meta bakarra. Hauxe da, etxe ondo gara. Atzoko ikaragarri izan zen, atzoko etapako irudiak berrituko ditugu azkar, ze esan ere ez dakigu. Atzoko irudi hauek ikusita eguneko iesaldian, hor taldetxo bat izan genuen, pelotoia 2 minutuko langa botata zen, oletan gora eta jetxiran izan zen istripua, helmugarako 36 kilometrora. Istripu larria, uste duzu bihurgunea, mutur zaurrera, horrena Tesfasion hartzen zijoan Ebenepul errepidetik atera zen, eta Ebenepulen atzetik zijoa zen Vinego, Queen, Bain, Zepeda, Stef Kras, hor geratu ziren batzuk zangan sartuta, trokan, eta Vinego, azken biturrak irabazteko gizona, errukarri, eta Vinego eta Stef Kras dira, kaltetuenak, eta bestea Bain, aurreneko etapan bigarren izan zen gizona. Irudiak mundu guztian ikusi dira. Ziklismoko agerkari guztietan beste konturik ez da une honetan. Eta zenbaiten iritziak, hor dabiltza batetik bestera, egia esan, zer esan emango du, eta atzor esan genuen, bizigaren bitartean,
atzokoa ondo gogoan iltzatuta izango dugula. Eta txirrendularitzak horrelakoekin beharko du. Hor azken batean segurtasun neurriak eta hartuko dira, baina uste dut erori gehientsuenetan salbuespenen bat kenduta, giza akatsa edo giza faktorea kontutan hartu behar dela, azken batean norberak hartu behar ditu egokitzeko behar diren neurriak eta lehiaketa dagoen tartean horri mugarik jartzea ia ezinezko izango da. Beraz uste dut, zorionez bizitza perfektuena izaten dugu, baina lehiaketa tartean dagoenean eta arrisku hain gertu izaten denean, gerora uste dut, tamalez horrelakoak behin baino gehiagotan bizi beharko dira. Bai, ziklismoak derrigorrean horrekin beharko du. Hala izan da orain arte. Eta hala izango da, neurri guztiak gutxi baitira, gutxien usten denean, lekuri gozoenean askotan. Hori izaten da. Ustekabean beti erorikoren bat. Erorikoak asko, larriak, tartean, haundiak ezagutu izan ditugu. Itzulian bertan ere bai. Atzokoa ordea, haundia izateaz gainera, atzokoa zein izan ziren protagonista kontuan izan da, horrek are eta burrumba handiagoak sortu du. Antolakuntzatik ere esan dute hori eta bestela anonimoagoak diren hiru txirrendulari erori izan balira seguraski hainbesteko arrabotxik etzen altxako eta gaur ez ginateken honi buruz arituko. Kontua da, munduko hiru espezialistarik handienetarikoak erori zirela eta horrek utzi du itzulian orbain ezabazina. Luis Menkes, iesaldiko lehiatu zuten etapa, Aretxabal eta Leguti horreinoko egin zuten, 20 kilometro pasatxo, eta Eskilmose, etzu maiotik jantzi. Eskilmose, saikapen nagusian 4 segundorekin da, atzoko etapako saikapen hartxo duzu. Denborak, ezean geratu ziren, atzoko denborak ez dira kontuan hartu, saikapen nagusirako. Menkes, Thomson, Euskaldunako izan ziren, Rategi eta Joseba López eta hortxe, saikapen nagusia Eskilmose, 4 segundora Ayuso, Bokelan eta Schachman Seira, 7. postuan Pello dago, Alex Aramburu 23 segundora dago, Pello 15era, eta Jon Izagirre 34 segundora, eta hemen, Xabiaga, zer ikusia izango da, gauzak estu daude, eta lasterketa pizten dutenen eta benetako lehia hasten denean, itzuliko azken sailkapen hori erabakitzeko, ikuskizuna bermatua daukagu. Lehiak ez du barkatzen eta txirrendulariak dagoeneko eta Sepp Kuss eta Isaac del Toro burutzen ari diren iesaldi aurren lekuko. Beraz, beraiek nolabait ere atzokoa iraganean utzi dute, memorien hor geldituko da. Nahi edo nahi ezera bat hiltzatuta, baina bizitzak aurrera jarritzen du, gurpilak jiraka jarritu behar du, eta urak lanean ari dira, eta nik uste dute kontaketa
Etapatarikoak botata eta landaren erretiratzeak beste astindu bat eman dio itzuliko pelotoi honi. Atzokoa nahikoa ez eta gaur beste bat. Esan bezala, azken aurreko etapa dago jokoan, 176 kilometroko etapa, hortxe duzu berriz ere profila. Pello Bilbao besan du, seguruene talde handi batean erakiko dela etapa garaipena. Pello Bilbao, hemen irabaztako da, Xavier. Gorka Izagirre menderatu zuen buruz buru udaberriko klasikoan Pellok. Iazko aurrekari ere badaukagu, eta iaz hemen antzeko ibilbidearekin, ez ibilbide berdin-berdinarekin, baina ibilbide goraberatsua izan zen, eta arke bakandu pixka bat eman zion, baina gero hemen taldetxo bat ailegatu zen. Igita, Kolonbiarra nagusitu zen, eta hogeita pare bat laguneko talde bat izan zen, eta gaur ere segurazki ibilbideak parekotasuna duenez uste dut bilakara ere antzekoa izan daitekela. Lasterketa gogortzen hasi da, lehendabiziko erdi horretan iesaldirik sortu ez denez, hemendik helmugara bitartean pelotoiak onartutako edo baimendutako iesaldirik izatea zail izango da, horxe duzu gaurko erretiratuen zerrenda, Helders, Mikel Landa, Pelayo Sánchez eta Gonzalo Serrano. Quick Step taldeko 2 eta Movistar taldeko 2. Eta Mikel Landarena itxura batean eta ikusitako irudien arabera larriena, lepokoa jarrita eta guztiz immobilizatuta eraman dute ohetxoan, eta ea arratsaldeak aurrera eginala, erietxetik edo informaziorik ailegatzen zaigun eta hori zuen garatuko genuke. Hemen ikusten duguna da Sepp Kuss eta Isaac del Toro ez direla ondo moldatzen ari. Sepp Kussek bai, badauka intentzia aurrera egiteko, baina Isaac del Torok ez dio erreleborik eman eta elkarrekin haserretu direnik ez dugu esango, baina hor begiratuan ulertu dugu Sepp Kuss ez zegoela bat ere gustora denbora guztian bera buruan joan da. Hor ikusten duzuen nola ari den hizketan, eskatu egingo dio segurazki errelebok aritzeko, baina mexikarrak zuzendariaren agindu izango du, ez ahaztu gainera, Ayuso dela, UAEko txirrendularia garaipena lortzeko favorito nagusietako bat, bigarren postuan dago Eskilmosaren gandik 4 segundora, eta horren bestez, Bisma taldeak atzo binego erori eta orain beste erabatera ikusiko du lasterketa. Lehen segurazki Sepp Kussek eta Kraswiek eta horiek guztiek kontrolan egin beharko zuketen gauzak ondo zirela, baina binegok izandako eroria eta ura erretiratu denez orain ikusten duzue oso bestelako jarrera hartu dutela. Lasterketa mugitzekoa, lasterketa ustekoa, iesaldietan protagonismoa bilatzekoa. Beraz, hor bi talde horien nahiak eta helburuak desberdinak dira. Bismak aurrera egin nahi du, UAEk beste intentzio bat izango du, segurazki Juan Ayusorekin lasterketa azken kilometroetan mugitzekoa, eta egoera dagoen bezala gauza badago oso argi. Gainsariek eta segunduek inoiz baino garrantzi handiagoa izan dezaketela. Oso zail izango da Eskilmose Juan Ayuso elkarren artean diferentzia handirik ikustea, mendatean ez da etaparik amaituko eta horren bestez norgehiagoka horretan ere ezingo dute gauza handirik egin, gainsarietan uste dut, esperetakoa baino borroka gehiago ikus genezakela gaur eta baita biharren. Lehenaz gain esan beharko dugu, horten gainsariek aparteko garrantzia baitzuten, itzuliaren hasieran kontuan izan da zenolako ibilbide egin behar zuten, orain handi horiek ez daudela, besten artean gauzak parekatuta daude eta hala da bai. Gainsariek euren garrantzia izango dute. Del Toro eta Sepp Kuss, Espainiako buelta irabaztako gizona da, Sepp Kuss. Isaac del Toro, gaztea, oso gaztea ere, debutaria, UAErekin eta da gauza politak egin dituena, Isaac del Toro, denbora hasieratik gainera, ari da bere buruaren berri ematen, bateko bere aukera jokatzen, urrena lana egin behar izan duenean lideraren mailan, liderari gauzak erreztuz, azken unera arte inguruan iraunez, eta horrek argi uzten du, zenolatako ziklista den Isaac del Toro mexikarra, 23 segundo ez taldea, Igorre Lemoa, orain berriz ere Amorebieta Txanoko bidea hartu dute, eta hemen izango dute esprina, baina esprina honetan ez da gainsaririk izango. Urrengo pasaeran izango dute gainsaria Amorebieta Txanon. Eta Lidl Trek, Eskilmoseren taldea, Eskilmose lideraren mailotarekin itzulean ez, baina beste zenbait probetan, eta pro askotan ibilitakoa da. Iaz, ez ahaztu Golturrean Suitza irabazi zuela Eskilmosek. Eta astebeteko probetan askotan jantzi izan du lideraren mailota. Danimarkar gazteak, hau ere gaztea baita.
Ordoa, 17 segundo ez dago baimenik. Aurrekoentzat ez dago baimenik. Eta Del Torok ere lanean aritzeko borondate askorik ez du erakutsi. Hasiera batean Sepkusi erreleboak eta eman dizkio, baina azken kilometro hauetan lehen ikusi dugu nola elkarren artean hizketan aritu diren. Elkarren artean baino gehiago Sepkus ari zitzaion, nik uste dut azalpenak edo gutxienez errelebo batzuk emateko eskatzen edo konbentzitzen, baina lehen esandakoa, nik uste dut UAEk beste erabateko lasterketa nahi duela, Jumbo edo Bismarck orain nahi duen jokoa, etapa garaipenaren jokoa da, eta horretarako biztan da, gizon indartsuagoak atzean egonik berak iesaldien zirrikitua balietu beharko duela, baina asmo desberdine bat egiten ez baldin badute, akordioa auzoan egoten da, eta hori ikusi dugu lasterketa buruan. Profil honi erdia jandio, gaurko etapak, 26 gradu. Bero? Sargori, Bai. sargori dago, ezetasuna dago gainera. Temperatura altua eta eguzkirik ez, Ferran? Bai, eta tarteka izea mugitzen denean, baina bai, sargori dago. Eta mailotak, horiarekin eskilmose. Atxasuko etapa irabazitzuen Quanten Hermans, berdearekin, Heinkes atzoko garelea, mendikoarekin, eta Ayuso, gazterik onenaren mailotarekin. Gaur erretiratu direnak, Helders eta Landa, Sudalkoik estepekoak, eta Pelayo Sánchez eta Gonzalo Serrano Movistarrekoak. 4 lagun gutxiago itzuliko pelotoian. Iesaldiak ez du baimenik, beraz, laster beste mugimendu batzuk hasiko dira pelotoi buru honetan, oraingoz Del Torori eta Kusi ez diete baimenik eman nahi. Gero Muniketako aurreneko igoera izango da polita. Muniketako aurreneko igoeran artean iesaldirik ez bada, leku aproposa da Muniketa usteko. Bai, segurazkia mugimenduak eta izango dira. Nik uste dut orain lasterketa dezente zabaldutela. Lehen bat zeuden Ayusorekin batera esan genezake 3 gizon goitik, 3 etxera joan direnak. 2 nego bereziki, hasiera batean nik ura denen gainetik jarriko nukeen, gero Roglic eta Evenepoel, baina orain lasterketa ja parekatuago gelditu da. Uste dut, nahiko sail berdintxuan sartzeko moduko gizonak direla sailkapen nagusiko lehendabiziko 2 postuetan dauden gizonak. Eskilmose eta Ayuso. Elkarren artean, bakoitzaren sasoi puntua, konfiantza edo xehetasun batzuk gora bera, batzuetan bat aurretik, bestea egon daiteke aurretik beste kasu batzuetan. Eta azken 2 lasterketak horren lekuko. 2. postua sailkatu zen Juan Ayuso Tirrenon, 4. izan zen etapa garaipen lortuta Eskilmose. Beraz, esango nukenik gauzak paretsu daudela. Eta sailkapen nagusien ere bai, horregatik azpimarratu dut nere ustez, gainxariek sekulako garrantzi izan dezakete. Bai, Alfonso, aurrera. Bai, lehen aipatu duzu, zioala inora, iesaldia, eta benetan Del Torok ez du gauzandirik, bere partetik gauzandirik jarri, eta hizketan ere ikusi ditugu, Kus eta Del Toro, eta azken metrotan ere barrezka ikusi ditugu, Irri Farrerarekin hizketan aldartonean aritu dira biak. Eta aipatzekoa da, nire ustez, gaur Fismaren jarrera, Atzo liderak sekulako eroria izan eta gero, gaur benetan gogotxu atera da, erroretako taldea eta gogotxu atera batez erazpimarratu behar dira, Kreisbeek eta Sepkus bera. Bai, helburuak aldatu zaizkit denei. Eta orain bestera batera korretzen hasi beharko dute, zer egin nahi baldin badute. Hor ikusi dute. 49tik gorako bataz bestekoa lehiaketaren berri aipatu dizuet. Atzoko erantzuna Markel Beloki zen, pelotoi honetako gaztena zein den galdeteu genizuen. Markel Beloki gasteiztarrak 18 urte ditu eta bera da. Pelotoiko gaztena, itzuliko pelotoiko gaztena. Horuzu erantzuna. Eta laster izango dugu saria jaso duenaren izena bizena gortxe. Mikel Ginaldo Madera, Donostiarrak, jasoko du etxandok emandako mailota. Gaurko galdera bestalde, honela dio, zein urtetan egintzen azkenekoz hemen, Amorebi eta Etxanon udaberriko klasikoa. Zein urtetan egintzen azkenekoz. 2019an, 2021an, edo eta 2022an egune bezala zuen erantzunak Instagrameko kontuan jasoko ditugu. Esan bezala, Amorebi eta Etxanora bidean, lasterketa
Elmugarako 57, Lemoan, une honetan. Horren mugimendu gehiago izaten ari da, behin Sepkus eta Isaac del Toro pelotoiak irentxita gero, Paulo Castrillo uste duteken farmataldeko txirrendulari mugitu dela, baina hemendik helmugara bitartean kilometro hauetan ez dut uste pelotoia baimenik izango duenik. Lehen ez du izan eta orain are eta gutxiago, eta Gainsarien joko horretan ere segurazki sartu egin nahiko. Pelotón a 5 kilómetros del próximo paso a nivel. El pelotón a 5 kilómetros de prochain passage à niveau. The front is a first case for the crossing level. Pailen eginduak, aholkuak, oharrak, esan, zen enfermia dago, Bai, gaur uste du gainera atzokoa gertatuta gero Fermin, badakite paile nagusia autoz auto edo zuzendari egin izketan eta aritu dela, eta atzokari buruz buelta batzuk ematen aritu direla, lehen esan duzu, agerkari, egunkari, leku guztietan, asko gainera azalera eraman dute atzo gertatutakoa, historikoa izan zelako gertatu zena, berezekin nori gertatu zizaion, horrelako eroriak lehen ere izan dira, eta antzeko minak edo lesioak ere izan dituzte hainbat txirrendularik, baina denek ez dute Roglic, Binego eta Evenepoel abizena, eta horregatik honek munduan arrabotsa handia sortu du. Orain, arrazoiak aztertzen aritu dira, eta arrazoiak atzo ere esan genuen askotarikoak dira, ez dago arrazoi jakin bakar bat ere, nik uste dut pisurik handienak gehientsunetan bezala giza faktorea edo giza akatsa edo norberaren parte hartzea egoten dela, eta gero irtenbideak eta aztertzeko eta hausnartzeko eta joera zabaldu da, baina hau segurazki denbora girentziko du, aztuko da, lehen ere antzekoak izaten dira, eta beste bat izango da. Eta honek horrela jarritu behar. Hau ez dago lehi hau da, eta Uztarri berean doaz. Segurtasuna alde neurrian bermatzen ari dira. Antolatzaileek hartu beharreko pausuak eta hartzen dituzte. Beti ez perfekzioz, baina hartzen dira. Baina gero lehia dago, eta lehiak esan nahi du bakoitzak bere ustez, honen egin behar duela, unen jakin bakoitzean, igoeran, petxieran, erlojoren kontrako saioan eta bar. Eta gero, 180 lagun batera doazen leku batean, edo berdin ditu gehi, konzentrazio maila, abilezia, dena dira desberdinak, eta nabardurat, utsegiteri txikiena nahikoa da batzuetan, hor bomba lehertzeko. Itzulian eroriko... Bai, aurrera, Alfonso, bai. Bai, nik uste, ari hortari horri jarrituz, atzo peilo bilak izan zuena, benetan zentzuzkoena dela, nire ustez, berak izan zuenez, erruaren zati handi bat eurek daukatela. Handiena, zalantzari gabe. Uste dut, hitzik zentzuzkoenak berak izan zituela. Bai. Eta guk atzo ere zuzenean, gure analisia palean ere horixe ipatu hemen. Eta hori, egia da urtetan kosta egin dela, eta askotan zortearen aterpean estaltzen direla, egiten diren akatsak, eta parte hartzeak eta erantzunkizunak, baina horrek ez dauka irten bide erraza. Baina barkatu, Xabier, ziklistek eta zuzendariek ere, zuzendariek behartzen dituzte. Baina azken erabakia lare txirrendulariarena da. Azken erabakia txirrendularia bera dauka, berak ezagutzen du, eta berak jakin behar duen bakoitzan zehartu behar duen. Baina badakigu gazte asko nola dauden, eta kontratu baten menpe daudela, eta amaitzar daudela, eta hor, faktore asko daude, Asko horregatik, ez dago bat bakarra, asko daude. Pinganilloen erabilera bera hor dago, horrekin izugarrizko presioa sartzen diete askotan. Zuzenari asko ez dira isildur egiten, eta oraintxe aurrera joateko, oraintxe hau dagoela, oraintxe beste dagoela, zigilistek ez dute pakerik bizi izaten, eta askotan kexatzen dira. Pinganilloa izatez, ez dut uste txarra denik. Ematen zaion erabileran dago gakoa. Baina azken erabakia beti bizikleta gainean doanak hartu behar du. Berak jakin behar du. Aldapa gora, abiatzen direnean eta bat konturatzen denean, honek darraman erritmoan niretzat haundiegia da. Ni lehertu egingo nahi. Zer egiten dute? Hankaltxa. Goitiperakoan gauza bera dago egin beharra. Ez baldin badaukazu zure aurretik doan txirrendularen adinako abilezia teknikorik, galgak garaiz sakatu behar dira. Eta hori ez du inor nahi izaten. Goitiperakoan, inork ez duelako atzean gelditu nahi izaten, baina denek ez dute abilezia berbera. Eta orduan bakoitzak, daukan abildadearen arabera, egokitu behar du, abiedura eta egokitu behar ditu neurriak dagoen zailtasunera. Igoeran, petxieran, zein ordeka. Beste talde bat ari da hemen bi bitartean antolatzen. Beste talde txobat. Harrison Good, Jose Manuel Díaz, Iban Kobo, lehen farmako gizonarekin
elkartuta, beste batzuk ere sartu dira, Euskaltel Euskadi bat sartu da, talde txorretan, hilbideaz ari zinetela, bide batez atera zait, parez pare, Pari Ruberen inguruan dagoen saltxa, Arenbergo basoan sartzeko, zer bain neurriren bat hartu nahi dute, ura ezinezkoa dela esaten duten 60 kilometroko abieduran sartzen dira, Arenbergo arbidegune zakar eta zaharrean, eta han zerbait asmatu nahi dute, zerbait egin nahi dute, jendea lasaiago sartzeko eta zer da, eta alako txikan bat, eta hor sarean dago ikusgai gainera zen alako txikana prestatu duten, eta ia gehienek diote, areta arrisko handiago izango dela, txikana horretan sartzeko izango den suan. Sua handia izango da, eta txikana bere arrisko izango du. Baina lehen sartzen zirena baino gutxiago. Eta Adam Hansen, nazioarteko txirrindularitza elkargoako presidenteak esan du, zikilistek eurek eskatu zutela neurriren bat hartzeko, eta gehientsuena behintzat horrekin bat etorri direla. Nahiago dutela, txikan horretan lurrera erortzea, arbidean erortzea baina, hori ere esan dute. Egia da gero antolakuntzak aitortu duela, ez zela hori beraiek hartu nahiko luketen neurria. Eta hurrengo urtean beste neurri bat hartuko dutela. Lehenago, bertara ailegatu baino 500 metro lehenago, ibilbidean aldaketa bat egingo dutela, herrian bertan, mantsoago sartzeko. Baina horrentxe bertan, hain azken orduko erabaki hartu behar izan dutela, eta erabaki hori hartu dutela. Mantsoago sartuko dira, eta hori bera ez detuzten ere aburuz behintzat, okerrago izango denik. Lehengoa izugarrizko arriskoa zen, orain egia da. Walersera ailegatu bitartean izango den sua, eta aurreko arbidean ere izango dena, izugarri izango dela. Baina betikoan gaude, bat zein bestea arrisko beti horregungo da, bakoitzak atera beharko ditu, kontuak zenbat arriskatu nahi duen. Favorito handiari grazia gutxi egin dio. Hartu duten neurriak. Madiotarrak oso haserre mintzatu dira. Ikusiko dugu. Proba egingo dute igandean, eta ikusiko dugu. Probak ze ondorio uzten duen. Baina bai. Geldian sartuko dira, inoiz ez bezala Arenbergen. Geldian, utxetik hasi beharko dute. Batez ere, pelotzoi erditik atzera ailegatzen diren. Horregia da, aurrean sartu edatzen sartu aldea, lehen baino ere asko zera handiago izango dela. Aurrean sartzen direnek, asko zera abantailo gehi izango dute, erdiparetik atzera sartzen direnek baina. Bueno, tarteko muga atzean utzita, azparren da Euskaltel Euskadi gizona, hor taldetxoan sartu dena, Nekoitz azparren, beste behin, lasterketa buruan eguneko iesaldi antolatzeko aleginan, iragarkiak zain ditugu, beraz, hau izan diteko proposa, iragarketara jotzeko, aurrez, gaurko galdera berrituko dugu, zein urtetan egintzen azkeneko zemen Amonibeta Etxanon, udaberriko klasikoa, 2019an, 2021an, edo eta 2022an hortxe duzu, QR-a, eta utzi zuen erantzunak, EITB-ek Instagramen duen kontuan, etxondoren mailota zozkatuko dugu. Esan dako, iragarkiak eta laster helduko dugu berriz ere azken aurreko etapa honi.
Etxan auzoa, honetan lastreketa batik Orobiura bidean da, Etxanoko Andramariren eliza hemen, irudietan, tartea 39 segundo lastreketa buruan, 8 lagun elkartu dira. Saikapen nagusian ondoen kokatua Martin Tosbel da, minutu eta 31 segundora, eta hurrengoa Harrison Good, Kofdisekoa, minutu eta 45 segundora. Girino irabazi zuen, Estaune Mitet, Johannes, lasterketa buruan da, Norvegiarra. Jumbo Glen kursen aukera jokatu du. Eta orain Estaune Mitet, eta gogoratu gure manaldiarekin orain bat egin baduzue. Mikel Landa erretiratu dela gaur, min hartuta, Korkiurara bidean zen lasterketa. Hor irudia. Mikel Landa lurrean, eta hotztilan sartu, ambulantzian, erietxera eraman dute. Ja, gero informazioa lortzen dugun zer duen Mikel Landak lehendabiziko azterketak egin eta gero. Atzo gorputzaldi txarrarekin geratu zen Mikel Landa, nolabait, beraz, joan aurrean jeisten eta gehiegi estutu ote zuen edo jetxieran. Eta gutxiagorik ere. Baina, irudipen horrekin geratu zen. Eta gutxiagorik, gozo zigoan jeisten. Eta atzo, abiedura etzen muturreko izan. Atzo, begiratu pelotoiaren itxurari. Pelotoia nahikoa bilduta zijoan. Azkar jeisten direnean, bata bestearen atzetik joaten dira. Erabateko lerroan eta atzo nahikoa bilduta zijoan. Eta Mikel Landa arrisku bizian joan izan bazan, etzen giratzeko gauzare izango baizik, eta arreta aurren jarri beharko zuken. Soinua entzundakoan berehala giratu zen, esku altxa zuen, horrek adierazten du, etzijoala dena eman da. Hile edo bizi arriskuan etzijoala. Ba, etapa maieran kezka horrekin zen, Mikel Landa. Gaur bera, atzo Benepul eta gaur bera. Eta Helders, Soudal Quick Step taldeak. Eneko Itzazparren, Euskal Tele Euskadikoak, Ken Farmak sartu du gizon bat. Iban Kobo. Azparrenekin izan zen, kanpoko etapan, iesaldian, Iban Kobo. Birgodo. Hori ere, iesaldian izan zuten. Oso gortu txarra gelditu omen zitzaion atzo Birgodori. Behin eroria eta gero gelditu zirenean gainera oztu batzuk, eta ikusi genuen Karel Batxekek atzo gorputzari buelta eman ziola, eta gero aldez aurretik oletan eta baino maila hobea eman zuela Lenitz Gatzagan, baina beste batzuei gorputza erabat oztu, giarrek puntua galdu, eta gero azken kilometroetan ez zuten lehiarako ez gogo, ez kemen, ez ahalmen fisikorik izan. Birgodok berak ere atzo eskapada handia egin zuen, olaetan bera, Bera izan zen aurrena, Ezkerraldera atera zen, belartzara, eta sorion dezetzen erori, baina, segurako eskapada egin zuen. Birgodoren taldekidea, Stef Kras da, bestea handia hartuta. Stef Kras binego bezala zen, motora esatu. Honek eskubian. Saietxak eta bi horno. Bai, Stef Krasek jai bainek ez du bada espadako aberia egin, zerbikal bat eta bi horno, eta bestea Sinkuin, bularrezurra, esternoia. Hautxita da, Sinkuin. Dure gabe, goiak eta binego. Inok ez bitzaitz hauek ulertu Fermin inori errua botatzen ari gatzezkionik, ez da gutxiagorik ere. Baina eroriak eta nortzu erori diren kontutan hartu ezkero bakoitzak atera ditzala bere ondorioak. Jai Bainen kasuan esate baterako, berak lehiatu dituen astebeteko uolturreko itzuli bakar bat ere ez du amaitu. 6 aldiz irten da, izan Kataluniako bolta, izan Euskal Herriko itzulia, izan Suitzako itzulia, eta ezin izan du amaitu. Kasu askotan eroriengatik. Horregatik diot, abilezia teknikoan azpimarra jarri behar dugu, mundu guztiak ez duelako berdin izaten, eta denetarako dago arrazoiren bat. Jai Bain bera, gaztetan eta oso gutxi lehiatutakoa da. Bera gehien bat, arrabolan eta ibili zen, eta arrabolan munduko txapelketa bat, COVID garaian,
munduko txapelketa bat Zwiftek antolatutakoa irabazi zuelako egin zion Alpezin Dekeuninkek profesionaldago kontratua eta almen fisikoz oso ona da J-Bine. Baina teknikari dagokionez, pelotoiaren ibiltzeari dagokionez, ez dauka beharrezkoa den oinarria. Eta horregatik, arriskua nahikoa muturre eramaten denean, txirrindulari mota horrek arazo gehiago izaten du. Eta ez naiz inori errua botatzen, baizik eta nere aburuz, bakoitzak dituen abilezia teknikoetan azpimarra jartzen. 2022an, 2 urterako sinatu zuen, UAE-rekin. Ez kontratu amaiera izango du, aurten. Eta gero, horrentxe nien ikusten, gero iaz, giroko aurreneko astean, beste kontratu bat sinatu zuen, kontratu luzapena, eta benetan luzatu zuen, beste 4 urte sinatu baitzituen, 2027 artekoa beraz sinatu dauka, J-Binek. Eta itzulian... Fermin barkedazu, J-Binen arira, gogoan duzu Espainiako buelta batean iesaldian sartu eta Espainiako buelta batean 2022an 2 etapa garaipen lortu zituen. Gogoan duzu nola zilipurdika joan zen autoarea jetxi eta autoan zerbait hartzen hasi eta bere kasa trabatu zen. Esan nahi dudana, egun hartan ere, ondo egoera zelebrean erori zen bera hankaz gora. Eta egoera zelebre hori zerk eragin zuen? Balen esan dakoa, bizikleta gainean duen, bizikleta manejatzeko duen gabeziatxoetan kokatuko nukenik arrazoi nagusia. Eta 2022an izan ere, bere aurreneko Espainiako bueltan iesaldi asko, eta ona garapatu zituen, eta 2 etapa eraman zituen. Eta aietako batean erori zen. Errematatu alizan zituen. Aietako batean erori zen. Erorikoak handiak izan direla, itzuliaren historian, guk orain dela gutxi, hemen da bilen bat, Milan Bader, orain 2 urteko itzulian, erori eta gero egunak egin zituen hemen Euskal Herrian, harik eta sendagiria jaso eta urrena Amsterdango erietxe batean. Ingresatu zuten, beste zeuk ere goan izango duzu, Petersberg, arkere ikaragarri hartu zuen eta arkere, gero egonaldi... Hemen denboretan egon behar izan zuen. Egonaldi luzea egin behar izan zuen hemen Euskal Herrian. Eta egaldi eta modu oso berezien eraman behar izan zuten gainera Suitzara, Petersberg. Ez tartean. Tartean izan dira, eta esan duguna, izango dira. Neurri guztiak gutxi baitea. Hori da. 44 segundo, Moniketako aurreneko igoerara bidean, lasterketa buruan gogoratu. Genfarma Iban Koborekin da. Harrison Wood, Kofidisekoa, Birko Do, Total Energikoa, Eneko Itzazparren Euskaltele Euskadikoa. Zenbat aurrerako Jansen Alpezingoa, Manuel Diaz. Ezkerrean Estaune Mitet, Diaz Girino irabazizuen gaztea. Oso gazte doatxua, Norvegiako aztegitik, atera den beste arribitxietako bat da, Estaune Mitet, Girinoan etapa garaipen lortu zituen, Belbedereko giro irabazi zuen, eta Belbedereko giro ere referentzia nagusitako bada, aldez aurretik, Greguarre, Juan Ayusok, eta oso goi mailako txirrendulariek irabazuten. Den urtean, 5 dosal daraman elastiko horiarekin duan txirrendulari horrek irabazitako proba. Eta Estaune Mitet lehen errelebo ematen aritzela, gainontzeko izaten, pasatzeko. Errelebotara pasatzeko. Gaur Bismakoak oso motibauta dabiltza, eta argi dago, zein den horren jarrera aldaketa horren arrazoia. 2 negori gabe gelditu dira, eta lasterketa honetan zerbait egin nahi baldin badute, etapa garaipenetara mugatu beharko dute beraien helburua. Eta etapa garaipena lortzeko buruzburuko lehian ez dira ailegatzen, itzulia lehiatuko duten txirrendularen parera, beraz irten bidea hauxe da, iesaldia. Asko usteko zuten, 5. etapan era honetan korritzeko modu izango zutela Fismakoek. Estaune Mitetek Girino irabazi zuen, Girinoan etapa bat, Estelbio gainean irabazi zuen. Eta behir hemen, UAE taldea berriz justu kontrakoa nahi du. Bismaren kontrakoa, lasterketa bizkortu egin nahi du, pelotoia lotu egin nahi du, abiadura bizitu egin nahi du, muniketan gora abiatu diren honetan. Juan Ayusori lasterketa gogortzea gomenitza joa izan ezkero Eskilmose
taldekiderik gabere gelditu eta bera eta Danimarkarraren arteko buruzburuko leia bilatu nahi duela esango nukenik Joxan Fernandez Matxin UAEko zuzendaria. 3 kilometro eta erdiko igoera protesteko 7 igorako dauka muniketak. Eta Euskal Herriko itzulia behin gehiagoetan izan da. Lehen esan dizuegu urteetan, hemen Udaberriko klasikoa urtero izaten zen muniketa eta utzaganek ateatzen zituzten. Itzulia azkenekoz iaz izan zen, eta remika baina pasatzen lasterketa buruan Xabier. Garai batean muniketa bazela zerbait Fermin, mendate txartzat ere hartu zitekeen eta lasterketan erabakigarri izan zitekeen, galbae lana egiteko oso aproposa gaur egungo txirrendularitzan hori askoz ere zailagoa da. Hori beste ibilbide batzuetan Milano San Remon eta beste hainbat lekutan ere gertatu da. Ibilbidea gogortz ez badira gaur egun pelotoian dagoen homogeneitate hori apurtzea askoz ere zailagoa da. 2009an egin zen azkenekoz Amorio eta Etxanon Udaberriko klasikoa Carlos Betancourt kolonbiarrak irabazi zuen. Geroztik ez da egin, eta aurrenekoz egin zenean Dalmazio Langarika izan zen. Klasikoa irabazitakoa 1956an. Ez dago tarterik. Tarte handiarekin hasi dira 44 segundo ere ikusi ditugu une batez taldetxoaren eta pelotoiaren artean, baina muniketako aurreneko kilometro honetan gerturatzen ari zaio asko gainera multzo nagusia lasterketa buruari. Iaz pasa zen muniketan, iaz esan dugu, remika baina izan zen lasterketa buruan, remika baina gaur egun Movistar taldearekin da, ez da hemen. Baina talde aldaketea egin zuen frantziarrak urte asko Lefebvrerekin egin eta gero. Markel Beloki hemen atzen geldituta. Eta UAEkoak kendu dira. Nik uste du Lidl Trek taldeak lasterketa lotuta eramateko gaitasuna daukala, bereziki eskarmentuz behintzat ondo osatu dauden gizona badaude launerako. Batxioli ere mendate hauetan oso ondo moldatzen den gizona da. Felinek eta Julien Bernarrek ortekako lanak egingo dituzte eta gero Gaigan Jartek kanbon amaibitako etapan erori izan zuen, ez dakigu zenbaterainoko kaltea izango duen eta gorputza zenbateraino izango duen jipoitua, baina bestela hark igoeretan lan hona egin lezake Molemarekin batera. Lideratzeko garailea, Minkes. Itzuleari kendu beharrekoa, kendu dio. Ez eta ez zuen bete, atzo lortzako garaipenak Hego Afrikarra. Ia irratia. Recordamos que esta bajada es técnica y muy rápida. Vehículos que van por delante de carrera. Tomen distancia, por favor, para el descenso. Repito esa última información a todos los vehículos que van por delante de carrera. Tomen distancia, por favor, para el descenso. Gracias. Kontu zibiltzeko, etxiera, arriskutxo da, teknikoa, bestea señalizazioa da, señalizazioa gaur egun, ia zoko gehienetan ikusten dugu, arrisku pitin badagoen lekuak, ondo markatuta, ondo señalizatuta egoten dira, atzokoa pitin bat gora zegoen, baina, bueno, señalizazioa zegoen. Nik uste behar den lekuan. Kontua da, hori ere jarri baitute mai gainean. Gehiagizko ez ote den eta ziklistek eurek, ia hainbeste señalizazio dagoenez, ia atentzia ez diotela jartzen señalizazioari. Nik uste dute, Fermin, nire iritzia da, señalizazioan hobetu daitekela batez ere audioa sartu ezkero. Arriskua benetan dagoen lekuan. Turrean eta egiten duten moduan. Argia eta audioa sartu ezkero, jendea ohartu egiten da hor zerbait larri egon daitekela eta neurriak hartzen dituzte abiadurari dagokionez behintzat. Kontua da, batzuk gehitxo frenatu eta beste batzuk horretaz jabetze espaldin badira, hor erori etor daitekela. Gero beste egia da, diskagalgekin ere, garai batean, zapatekin, aurrekoek frenatzen zutenean, ark soinu ere erresago ateratzen zuen, eta atzekoak erresago hartzen ziren, batzuk aurrekoak frenatzen ari zirela. Orain diskagalgekin, berandura gora arte eutsi dezakete frenatu gabe, eta atzekoak soinurik ere entzute ez duenez, batzuetan tupustean aurrekoa askoz ere abiadura motelagoan topatzen du. Beraz, izugarri sakondu ezkero, nabardura asko daude,
erorietan eragina dutenak. Batzuk handiagoa, beste batzuk txikiagoa. Etapa azken 40 kilometroetan sartuta, kilometro bat aldapagora Muniketako aurreneko igoera da hau. Alpezin dekeuninkeko Jimmy Jansen. Alpezin dekeunikeko Maiota ondo bere ikusiko dugu. Eta horren igendean. Mati Van Der Poel. Paris Ruben izango baita. Eta izan favorito nagusi bezala izango da. Nagusi eta bakar esatea agian gehiagik esatea izango da, baina Mati Van Der Poel eta gainerakoen artean aurreko eta baino koska handiagoa dago. Eta aurtengo Paris Ruben, aurtengo Flanderen bezala, aurreko urteetan baino handiagoa. Igor Arrieta mugitu dela uste dut, Igor Arrieta eraso oso bortitza jotzen, ez dakit ritmo horri luzaron eutsi izango dion, ikusten duzuenez oso behartuta doa, asko mugitu da, baina Brandon Rivera gurpilean errez sartuko zaiolakoa nago, azkeneko metro betan erritmo asko bizitu du Txerri sakanako txirrindulariak. Eta mailari da ematen itzulian, Xabier, mailari da ematen, talde indartsuan da gaur egun Igor Arrieta, aurreko urteetan ia ikusi geunen, agerralditxo bat egintzen azken etapan, ia bere erara, ibiltzeko aukera izan zuen, hemen ez, hemen agindua dauzka, hemen bete beharrak markatuta dauzka eta ikusten ari gara, igoeretan mailari da ari dela ematen, bere hirugarren itzulian uarte arakilgoa. Aurreko egunetan haizea jaten ikusi dugu, taldekidei gurpila eta babesa eskaintzen, eta orain Joxan Fernandez Matxinek esan dio, lasterketako gortu egin behar dela, erasoari ekin behar zaiola, eta horretan bizi-bizi atera da, esan ahotzan betez, horretarako maila behar da, ez da hau etapa hasieran jotzen den eraso kolpetxoa eta pelotoiaren onespenaren ondorio sortutako iesaldia baizik eta lasterketa bizi doanean, onenen pelotoitik ateratzea ez da untzaren gauerdiko ez dula. Erne Pello Bilbao ari da mugitzen pelotoian, Pello Bilbaoren mugimendua eta erasoa. Pello Bilbao saikapen nagusian zazpigarren dago. Eta tarte txikia dauka Maiotoriarekiko Pello. Ez da Pello. Ez da Pello ez. Urrutira Barengoa ala iruditu zai, baina ez da Pello. Bareinen mugimendua bai, segurazki gero Pellok egin lezakeen mugimendu baterako. Buitrago. Bai, Buitrago da. Kolombiarra da, bai. Hasiereko mugimenduan eta begira orain eseri eta Pelloren tankera badu, gorputza ark bezala gora eta bere biltzen du pedalkolpe bakoitzean. Eta sorbalden altuera ere bai, eta burua. Pello egin dut. Horrela urrutira begiratu ezkero, parkatuko diate hemen emandako horrua. Erratu naizelako, baina batzuen tankera. Buitrago da, Buitrago. 28 kilometrora, Muniketan gora, Santiago Buitragoren mugimendua. Horten Paris izan, egintzen lasterketa handia. Eroriko baten erroz geratu zen, saikapen hausiko lehiatik kanpora Santiago Buitrago. Erorikoak hemen egunero aipatzen ari garen ez, horra beste kasu bat. Oso maila honeko txirrendulari gainera. Santiago Buitrago garaipen onak dituenak asko ez, baina Italiako giroan bi ere baditu, Paris-Niza. Beraz, maila honeko txirrendularia, aurten Valentziako bueltan bigarren postuen salkatu den 24 urteko kolombiar hori. Eta iaz Espainiako bueltan 10. izan zen. Eta aldapa bera. Muniketako aurreneko igoera gaindituta Zuaztietara orain. Eta gero utzagan izango dute tartean. Ona itzultzeko, elmugara etortzeko, beste itzuli bat, emango baitute. Garai batean, Muniketa bigarren mailakoa, Utzagan hirugarrengoa jotzen zuten orain. Muniketa hirugarrengoa, Utzaganek ez du punturi banatzen. Laugarren jarriko dugu. Punturi gabe ordea. Mugimendu horrekin, Buitragoaren mugimenduarekin uste dut Bareinek ere erakutsi nahi duela lasterketa nahastu egin nahi duela. Lasterketa nahasten baldin bada, estrategia garrantzia handiagoa izan lezake eta arre hoietatik zerbait atera dezakete Pello Bilbaok edo Jon Izagirre berak eta hoiek horrelako martingalak antolatzen eta jaioak dira. Begira, 70 kilometro orduko abiaduran nola ari dinen jaisten. Batzuentzat arriskutsu izan daitekena, orain ikusten dugu, lasterketa buruan doazen txirrendulari hauentzat, aparteko arriskurik gabeko jetxiera ari dela izaten. Inguru honetan, eta
lehen izpide izan dugun, udaberriko klasikoan, istripu larria eta istripuaren ondorioz, bere kirol ibilbidea mugarri izan zen. Marinore jarretak izan zuen. Hemen, Amorio eta Etxanon, hautzaganen behera izan zuen Marinok istripu larria. Ja, bere kirol ibilbidearen amaieran izan zen, baina gure izan zen. Mugarri eta Amairua izango zen, seguru eski, Fermin. Eta gaur ondo garela, Marino hor izango dugu etapa amaieran gure setean. Zerkapen nagusian, Eskilmose lider, Ayuso 4 segundora, Bokelan eta Schachman 6 segundora, Pello Zazpigarren 15 segundora. Gero euskaldunak, Alex Aramburu 23 segundora dago, Jon Izagirre 34 segundora. Eta gaur, gauzan hasteko aukera izango dute, orain azken kilometro hauetan, bihar aukera ez, bihar behartuta daude. Behartuta, edo bestela mendatek ere eurek. Hautsiko dituzte ziklistak. Lasterketa orain itxura polita hartzen ari da. Uste dut, Bisma taldeak ere erasoari ekin nahi diola erakutsi duela etapa hasi denetik, orain Bahraingoak ere mugitzen hasi dira, Ebenepoel eta Mikel Landari gabe Soudal Quick Step taldeak ere badauka igueretan eta ondo ibiltzen den txirrendularirik eta haiek ere mugimenduari ekingo diote. William Junior Lezerf, oso txirrendulari gazte, baina doatsua igueretan oso ondo moldatzen den gizona da. James Knoxekin ere horrelako ibilbide batean zerbait egin dezakete eta ikusten da Bizpairu taldetako txirrendulari on batzuek mugimendua nahi dutela eta pelotoiari horrelako baldintzatan lasterketa kontrolatzea zailago egingo zaio. Jetxera bukatuta. Aitu lagunak, Sudaleko gizonak. Knoxen itxura doka. Lezerf gaztea dela esango nukenik, Fermin, uste dut, Bai. Horren ikusi ezagutzen dugu. Mugimenduagatik. Baina eskalatzaile ona da, eta horra nabarmendunerako. Eta hemen taldetxo bat sortzen ari da. Eta taldetxo horrekin erreleboetan eta ondo moldatzen baldin badira, pelotoiari min pixka bat eman diezaieke. Zortzi lagun, Lezer da. Lezer, Buitrago, hor txirrendulari honak sartu dira, hor da Mark Suller bera ere. Ez da unimitet, berriz ere. Brandon Rivera ere bai. Zortzikote batek pelotoiari maila honekoak eta ondo konponduta klima batzu behintzat egingo dizkio. Hor Suller sartuta uek atzen ez du lanik egingo, segurazki hor pastel guztia Lidl Trek taldeari utziko diote, eta haiek orain lan egin ezkero urrengo igoeran liderra bera bakarrantzen gelditzen baldin bada, Juan Ayuso ia zuzeneko erasoak jo diezaizkioke berari. Hemen uste dut hainbat aukera zabaldu direla, eta joko polita ikus genezakela azken kilometro hauetan. Ez zuaztietan, orain hautzagane, eta hemen pelotoia, tarte txikia dago, oso txikia ere, segundo batzu besterik ez, ez da unimitet, William Lezerf, Mauro Smith, berriz ere hor da, Buitrago eta Birgodo berriro ere hor da. Horiek aurrean zeudenez, atzetik etorri direnek harrapatu eta berre horretan jarraitu dute, lasterketa buruan. Eta atzean lehen esan dakoa, hor lanean Lidl Trek taldea. Eta ikusi egin beharko du Eskilmosek, zenbat taldekide dituen, indarrez nola dauden, eta orain Lidl Trek taldeko zuzendariek ere erabaki serioak hartu beharko ditu. Iesaldi hau bertan bera zapuztu berehala, bertan bera zapuztu ezkero pelotoitik beste gizon batzuk ere freskoantzean atera daitezke, indarren kudeak eta ondo egitea garrantzitsua da ataka estu hauetan. Ez da inora taldea. Hor Suller da baita, horrean.
Bai, aipatu dugu, bai, Zuler sartuta, eta hor UAE taldeak lasterketa mugitu egin nahi duela. Gogortu egin nahi duela, gero segurazki Ayuso eta Eskilmosen arteko norgehiagoka topatu nahi duelako. Jarrepen eman nahi dio, Mauro Smithek. Birgodo, iztentzaio, Zuler ere bai, Staunen mitet ere bai. Lehen hasieratik iesaldian zebiltzen gizonak, eta Zuler tartean sartuta. Lasterketara bat bideratuta, azkar, mugimendu askorekin, lasterketa polita daukagula esango nuke, Fermin. Eta hemen helmugan esprina, eta esprina gainsariarekin. Helmugara bidean, helmuga pankartapean ez, zertxo bait lehenago. Ikusiko dugu pankarta edo arrasta ikusiko dugu. Girino irabaztako gizona, Staunen mitet. Esteliodoka palmaresean, eta Estelio palmaresean bada zerbait. Bi etapari gogornak irabazi zituen. Girino sailkapen nagusia, bi etapari gogorna, Belbedereko giroa, hor txirrendularia dago. Norvegiak azken urte hauetan arribitxi onak eman ditu, nabarmentzen ari dira, eta Staunen mitet da horietariko bat. Eskilmosek, hiru taldekide aurretik ditu. Talen esan dugu igueretarako talde polita daukala. Julien Bernardek eta Felinek hasierako lana egin diete, orain teorian gizonek indartsuenak, Mollema, Geigenhardt eta Baggioli dira. Baina hiru lagunekin dena kontrolatzea ere ez da erraza, eta horregatik aipatu dulen ere indarkudeak eta zentzuz eta zuhurtziaz egin beharko dutela. Hemen jotzeko erabaki hartu dutela ikusi da Birgodo eta Smith eta Staunen mitet bera ere. Lehen ere aritu dira tartea gizentzeko aleginan. Staunen miteti ez diote aurre hartzen, ez diote gurpila eskaintzen, jota gari dira gertzen, bai Birgodo eta baita Mauro Smith ere, bakarrik beraz, Staunen mitet. Hor diferentzia ikusi ditugu, eta gertuen dagoena 2 minututik gorako aldearekin dago. Beraz, Lidl Trek taldean ez dut uste gehiegi ere aztoratu behar dutenik. Non eta Eskilmoseren gandik gertuago egon eta salkapen nagusirako favorito nagusiren bat ez den hor bai mugitzesten bitartean, nuke nik itxutxuan lana zorrotzegi hartuko. Uste dut askatasun pixka bat eman ezkero, gero egia da. Talderen batzuetako ordezkariek aurren sartu ezkero, eta gero haien liderra jo ezkero mina handiago egin dezaketela, baina Staunen mitet eta horrelakoekin enitzateke neu behintzat erabat itxutuko, azken batean Bismak ez baitauka inor oraintxe bertan itzule irabazteko moduko proportzioa. Gauzak estu direnean burua, hankak, bihotza den erabili behar da, baina bereziki burua. Birgodo eta Smith, ahalegin handiak ari dira egiten, berriz ere etenaldi polita hartu dute, Staunen mitetekin metrotxo batzuk hartu dituzte, baina indarra falta, hori irauteko. Aurreneko baldintza hori da, indarra. Indarra ez badago ez dago ezer. Indarra baldin badago, aurreneko baldintza da borondatea. Esan dugun aurreneko indarra da, eta ikusi dugu Staunen mitet gehiago dela. Muniketan Buitrago, Janssens, eta hor Bismako Van Velle, ari dira ematen 3. postuan. Van Velle aurreneko etapan hori zen ondo. Binegoren ondoan, aurreneko etapan ez. Aurreneko alinean egintzen aurrenekoan, kanboko etapan alegia. Oskote bat hemen, Kiakowski sartu da hor, Ineosek ere lasterketa mugitu egin nahi du, Ineosek ere zuri eramateko inorrez dauka, baina etapa garaipenen bat behintzat lortu nahiko lukete. Lehen urtean etan jaitarrek irabazi zuen ona helmugaratu zen pelotoiko esprinta, baina pelotoia baino lehenago 20 pare bat lagun helmugaratu ziren igita buruan zela, eta gaur etain jaiterren aldeko apustu itxutxu egiteko ere arrazoi askorik ez dago. Uste dut badituztela hor, bai bereziki Kiakowski eta Brandon Rivera ere, lehen ere protagonista ikusi dugu, hoiekin lasterketa mugitzeko uste dut aukera ona duela Ineose. Ineose gatzeko etapan, Fraileren baja izan zuen. Estaldeko ofizeko bizkaitarra ere erretiratu gintzen atzo, Jonathan Lastra. Harri ikusi genuen aurreko egun batzuetan atzean sufritzen, eta teorian normalen izan beharko lukena, baino atzerapen handiagoarekin. Beraz, sasoiz etzegoen zantzu batzuk, uste dut itzuliak lehen da biziko egunetik
erakutsi zizkiola. Beira, Eskilmoseren gurpilean, itxatzita erabat, Juan Ayuso, salkapen nagusien 4 segundura daukan gizona. Eskilmoserentzat bere txarrean, orain tarteko helmugan izango diren gainsarietan, edo gero izango diren gainsarietan mintzat, aurretik beste norbait izan ezkero, Juan Ayusori galeratzi egingo dioke, aukero hori jorratzea. Kontan Hermans, Altsasuko etapa garailea. Penaltidea ondo kokatuta. Ayusorekin, Edora Errekarekin. Hau, metrotxo batzuk hartuta. Ja, jetxira bukatzen. Laster dira, Amaibeira Txanon, hemen esprina dago, gogoratu, gainsaria dago, 3 segundo izango ditu hornekoak. 2 segundo bigarrenak, segundo bat, 3garrenak. Remi Rochas eta Ibon Ruiz ziren hor, McDonovan, Piakowski eta Stone Emitet. Zornotza. Baitxuro batean gainsaria hemen izango da, Xavier. Hauen artean banatuko dute gainsaria. Beraz ez Eskilmosek eta ez Ayusok ez dute horretan lanik izango. Zerrekotan elmugan. Anamasei eta 4 segunduko gainsaria dago. Gurek izenagoa da. Baina aurrekoek ere estimazioa izan dute. Haundia. Esprinetako bonifikazioak. Estimazioa handia izan du orten itzulian. Remi Rochas, Grupamakoa. Iazarteko filizen ibilitzen. Pilotzaile bizi-bizia da Remi Rochas. Bere aurretik Stone Emitet, gaur lanik handien egiten ari den gizona. Lapiko guztietako tapaki. 22 urteko Norvegiar hori. Orain lanean ari dena Michael Kwiatkowski, garaipen handiak lortutako gizona beste munduko txapeldun izan zen txirrendulari hori Ponferradan Espainia jokatu zen munduko txapelketan. Caja Ruralen, debuta egin ondoren. Eta Frantziako Turrean ere irabaztako da. Eta Frantziako Turrean lider handientzat lasterketa bikaina askoak egindakoa. Michael Kwiatkowski eta Amstel irabaztakoa. Ardenetan ondo izan dena. Bera da, salkapen nagusian ondoen kokauta dagoena, 42 segundora dago Eskilmoseren gandik. Atzean liderzaren defentsan, Lidl Trek taldea. Eta Ineos aipatuta ere, aurten ere kukuak oker jodio Ineosi, lehenko gunean pizko kaldu zuen, hasi aurretik. Gero jaiterekin esperantzaren bat zuten, etaparen bat irabazteko ez dute lortu, eta gaur oldarko horri dira. Helen Brando Rivera txartu da horre esaldi batean, saiakera batean, orain Kwiatkowski, beraz arantza hori kentzena izango du Ineosek. Hortxe, lasterketa burua, tarte ez da handia, segundo batzuk besterik ez. Esprinean aurrean banatu dituzte segundoak, bestez, iragarkitara joateko moduan gara bigarrenez eta azkenekoz. Egingo dugu iragarkitarako bidea. Eta bidean, gogoratu nahi dizuet gaurko galdera, zein urtetan egintzen hemen azkenekoz. Amaibeira Txanon Udaberriko klasikoa, 2019an, 2021an edo eta 2022an zuen erantzunak Instagrameko kontuan jasoko ditugu eta bestalde, bide batez esan dezadan, Euskaltel dokumental bat ari dela prestatzen, ITB-rekin elkarlanean eta harako irudiak ari direla jasotzen. Errepide bazterrean grabatutako irudiak eskertuko dizkizuete. Euskaltel.eus, // Marea Laranja. Weborrian sartu eta hortxe, utzi ditzakezue dauzkazuen irudiak. Horren hierarkitara egingo dugu.
Minutu erdiarekin, hor segitzen dute, 5 lagunek. Estaune Mitet, Remi Rotxas, Kiakowski, talde txoitzi Zibon Ruiz, eta Mark Donovan sailkapen nagusian. Kiakowski 42 segundora dago, urrengo sailkapen nagusian. Mark Donovan da, minutu eta 6 segundora. Hauen mugimendu ordea, etapa irabazteko mugimendua da. Lehen ikusi dugu Fermin antzeko diferentziarekin gero ze gertatu den Muniketan. Pelotuiak irentxe egin ditu eta uste dut oraingo igoera honetan Ayuso eta ja jende serioagoa mugituko dela, beraz gidoia ia aurreko itzuliaren berdintxua dela esan genezake. Aldez aurretik ere taldetxo bat bazen, 54 segunduko diferentziarekin, mailaz justuxiagoak, hori ere esan behar da, baina gero atzean mugituko den jendearen nire ustez behintzat jende indartsuago izango denez uste dut iesaldiak orain duena baino diferentzia handiagoa beharko lukeela. Batzean utzi eta berriz ere Orobiorako bidea ari da egiten itzuliko azken aurreko etapa. Hor Gorka dator. Eta Gorkaren gurpilan anaia, Jon. Ezkerrean irudietan. Olema Batxioli, bikote hori ari da lanean, Gaigan Hart gero arituko da Muniketan gora segurazki. Eta Lidl Trek taldean, jalau bat gizon ere elkartu dira, Julien Bernard eta Felinek ere badirudi bat egin dutela, eta gutxienez alduten errelebotxoa horre mateko prest izan daitezke. Kiakowski hau, dotore asko bizikleta gaina makur eginda. Ferradan irabazitzen, hor Mauketan daraman hortzadarra. Eta hau, Girino irabazitzen Norvegiarra. Eta Estelbion etapa lortuta. Eta hor Remi Rotxas, igotzailea. Zerrendera txikia. Hortzen arte Kofidisen ibili dena. Hau zabalduta. Osigena hartu beharko bada. Sudurretik hartzen dena ez da nahiko, hain esfortzu handian. Donovan, Britaniarra. Desnataletik pasatzen egun goku 26 puntu bostera. Ibon Ruiz. Bakoitzari bere txanda etorritakoan, erreleboa gozo indartsu eta borondatetsu. Hemen Lidl Trek. Astel guztia jan beharrean. Dator Decathlon. Decathloneko oratu, kanboko etapa irabazizuela Lapeirarekin. Decathloneko UAeko Pax ere hor dabil orandik, Xavier. Util garaia, argala, luzea. Treneko kapenoraren lehiare hasi da. Begira Molema erditik bere mugimendu baldarrorekin nola datorre, baina bere taldekoak eskubien gelditu dira, UAekoak ere buru hartzen hasi dira, Kofidisikoak Euskodetik, Education Firstekoak talde guztietako ordezkaria pelotoi buru hartu nahirik. Ezkerretara hartu dute Muniketara bidean. 23 segunduko tartea talde txonentzat, ez dago soka luzerik. Arrien diti gora, hemen ieslariak tartea eutxi ezin da. Bortxar Frantzia txikia, bixi. Eserita eraman ezin duen garapena zutik jarrita eramanaz. 25 segundo. Eta ia, Muniketan gora, zua pizten den favoritoen artean. Izango da, Suziliren bat izango da, Alfontxo. Bai ezkoan nago. Horren esperantza badokat. Bai, bakarma piztuko dute. Haundi edo tikia ikusiko dugu. Ibon Ruiz justuan zean horreleboan begira zen nolako esprinta jotzen ari den Mark Donovan aurrekoen gurpilian sartzeko berriro. Hortik atera kontuak zen nolako abiaduretan ibiltzen diren, atzean zein aurrean Gorka Izagirre, Kofidi taldeko aurreratuena, anaiari eta taldekidei babesa emanaz. Beniraztakoa Gorka bera ere Pello Bilbao bezalaxe. Pello Bilbao Gorka Izagirre, buruz buru botatzen hemen. Udaberriko klasikoan, eta gerora irabazizuen Gorka Izagirrek. Erne mugimendu zuziriak iragartzen dituzte eta horrelako unetan aritzen dira. Pinganilloetatik zuzendariak Erne aurrera joan, aurki hasiko eta mendatea 2 kilometro falta dira ondo kokatu. Horrek estresa sortzen dietela esaten dute txirrendulari behin eta berriro. Ja, bingen ezertioan. Alain Harrisonnet, son travail va finir à pied de Muniketa. On fait l'effort pour placer Jon, c'est le plus important, c'est de placer notre leader là à pied
On fait le maximum pour les placer, après, c'est bon pour toi, eh? Allez. Egin zuen ahaleginik onena Jon ondo kokatzeko. Lapasi bitarte. Agindua garbia eta hori auto guztietatik ari dira esaten. Horrek eragiten du denak aurrean joan behar hori eta pilaketa urduritasuna tensioa mugimendu zakarrak eta batzuetan tamalez erorikoak. Alison Goody eman dizkio aginduak Bingen Fernandezek lehen iesaldian ikusi dugu. Gut. Gaizkere hor dabil inguruan, bere bizarra hundiarekin. 19 segundora jetxitu pelotoiak diferentzia. Kiakoski aldegin betean ari den arren, eta alduen erreleboa eta txanda ematen duen arren, pelotoia azkarrago doa. Ibon Ruizek iesaldi gogoangarri bat badu, Euskal Herriko itzulian. Bien arabidean egintzen iesaldian, lau euskaldun izan ziren. Buruz, Usabiaga, hasi naiz eta jarraitu egingo dut. Azurmendian zen, Ibai, Julen Amezketan zen, antzen Ibon Ruiz, eta Okameka. Ander Okameka, Agian. gero gurekin izango dena. Begiratu egin beharko dugu. Bai, gero Lekitiarra gurekin izango da. Aurreko urteetan utxik egin gabe hartu du parte. Aurreko 3 itzulietan Ander Okamekak eta urtean itzuliko taldetik kanpora geratu da eta esan bezala etapa amaituta postean gure setean izango dugu. Eta kontatzen duen Anderrek. Ibon Ruiz egun hartan Fermin helmugarako 500 metroren faltan harrapatu zuten. Julian Alaphilippek irabazi zuen etapa hura. Eta Okameka ez? Bai. Bai. Ibon Ruiz, Azurmendi, Amezketa eta Okameka. Bona, hasi da muniketa. Ueko seikoa. Igor berriz ere. Igor Arrieta berriz ere burura pasada. Luzatu baten ez zaio. Zazpi segundoko tartea baino ez. Ibon Ruiz atzera, Marko Noman ere bai. Atzean Total Energy taldeko txirrendulari bat mugitu da. Aldeak ikusten duzue. Garbi ikusten dira irudi honetan, txikiak dira oso. Etapa era bat irekita dago, bai etapa garaipena, bai sailkapen nagusia, dena dago jokoan. Roxa eta Kiakoski lasterketa buruan, oso alde txikiarekin. Frantzer txikia eta munduko txapeldun hoia. Miguel Kiakoski. Pelotoian eskarmenturik eta jakituriarik handienetarikoa duen gizona. Hauxe da, sufritzen ari da ikusten duzue, zein mintzio egiten dituen aurpegiarekin. Barrua sufritzen ari dena erakusten du. Keinu horrek. Animorik gehienak ere ezagunena, Kiatowskik. Hiru kilometro. Aldapa bukatzeko. 3 kilometro. Eta kito gorko etapako aldapak. Sobrero hemen, Mateo Sobrero. Errojoaren kontrako espezialista handia. Aurten Milano San Ramon, utzegintuen hau zabalek, potion gora, azaldu zen lekuan, azaldu zen unean. Beno, ezin da utzi, Kiakoskik, Remid Rotxasi. Puntutik kanpora zaraman eta luzaroan ezin da utzi. Ez da irabazlea, Rotxas, ibili egiten da, agerpen asko egiten duen mutila da, bereziki horrelako ibilbidetan, aldapetan, azaldu izan da, esan dugu, Kofisekin, ibili aurreko urteetan, eta bai itzuli handietako etapa menditxoetan, ardenetan, igoeretan, bere buruaren berri ematen du, dabilen lekuan, Remid Rotxasek. Bere bila bietuta hor, DSM-ko Gislen Reize eta Jordan Jegat. Pedal kolpe honen egin nahi da Roxas, Mundiketan gora.
Atzerago bada mugimendu gehiago. Funtsatzen ez dago aparteko mugimendurik, handienen artean. Saikapen nagusikoen artean alegia. Ez da ezer antzematen, ezer berezirik. Hemen lasterketa buruan Rochasekin goaz. 2 kilometro terdi geratzen zaizkio Muniketa bukatzeko. Ziklista txikia eta arina da. Orain dela 2 urteko flash balonen horrela xebilitzen, azken 7 kilometrotan erasoka eta Wim van Sevenant eta denak atzean utzita. Ezin izan zuen garaipena lortu, baina mugimendu serio egin zuen. Isaac del Toro mugitu da pelotoitik. Kursekin ibili den Mexikarra orain. Honen pedalkolpea serioa da. Honen min emango du. Horrator Bruno Armirel ere Frantziako hor dekatlongo txirrendulari hori. Frantziako erlojuaren kontrako txapelduna. Burgoskoa Langeloti. Isaac del Tororen mugimendu horrek behar bada gero Ayusoren besteren bat ekar lezake. Erne. David de la Cruz ere bai. Hemen atzean ikusten duzuen txirrendulari kataluniarra. Den Reis eta harrapatuko dituzte berehala. Isaac del Toro ari da igoera guztioa egiten. Atzekoen mugimendu horretatik tiraka. 20 urteko Mexikarra. Garai bateko Perez Koapiok eta Raul Alcala badute ordezkaria. Oso goi mailako ordezkaria izan ere. Llegatu dira, lasterketa burura. Sigisaga, Muniketan gora. Hauek atzera begira harrapatu dituzte bai. Muniketa 7,3ko penditza du bataz beste. Atzean Lidl Trek. Agintean. Gaiganekin. Gaigan Hart, giro garailea. Jon Izagirre, hor ikusten da, Kofliseko aurreratuena. Gaigan Hart lehen ez horreleborik eman behar izan, orain bere maila eta bere igoerarako doaiak erakusten ari da, Eskilmose taldekidearen mesedetan. Hor dator, Jane Knox, Xavier. Bere ohiko buru mugimenduarekin. Beno, Rochasek bere aukeratxoak erregitu, beste behin, jokatu du, ez du irabazi, beste batean beharko du. Bai, eta ikargarria Isaac del Toro ematen ari den maila, Isaac del Toro aurten ematen ari den maila benetan, azpimarratzekoa da, Gaztea, lehen urtea, eta benetan, etorkizunerako kontutan hartzeko mutila, Mexikarra. Oraindik pelotoi desentea dago honen taldetxo horretan, eta aparteko mugimendurik izaten espaldin bada, zaila izango da erabat austea, 9 segunduko tarterekin, 2-6-7, txirrendulariz osautako taldetxoa, gainean, Gaigan jartigura onari da egiten, zentzuz, esfortzuari neurri hartuta, eta orain eman dion puntu horrekin aurrekoen gana, gerturatzen ari da. Gaigan Hart, gainean, begiristan denak ere, igora bikaina ari da egiten. Jetxera latza izango da. Begiratuarekin zaintzen Eskilmose, baina atzen ez da inor mugitzen bere gurpilean hor dago. Brandon McNultyaren gurpilean Juan Ayuso. David de la Cruz atzean sufritzen, taldetxo honetatik ia gelditu ez gelditu hortxe dabil. Auspoari bueltan man ezin da, hanketako minak jasan ezinik. Azkeneko zuzengune honetan leheno Buitrago mugitu da, berriro ere begiramen mugimendu izaten ari da. Schachmann mugitu da, Euskal Herriko itzulien 3 etapa garapen lortutako txirrendulari alemaniarra. Borakoek ere aztu dute atzo Roglicek izandako eroria. Eta saikapen nagusian bizi-bizirik dago, 6 segundora baitago, Maximilian Schachmann. Eraso bortitza jo du, eta Buitrago ateratzaio gurpilean. Denek bat egin behar dute, Muniketa amaitu horretik, 7 metro oraindik aldapa bera hasteko esan duguna, arrisku bizi izango da gaur aldapa bera. Elmugarako 12 bat kilometro besterik ez, jarraipen eman nahi dio, Schachmannek. Gogo Schachmann, gogor alemaniarra, eta poza ematen du Paris-Niza irabaztako txirrendularia azken 2 urte hauetan larriantzean ebili da, berriro goi mailara itzulita. Eskilmose bera aurretik gainera, Eskilmose bera ari da zulua izten. Erne Xavier.
Beste ritmo aldaketa bat mexikarrak. Baina begira nola sartu den Eskilmose. Eskilmose bera aurpegi ematen eta aurrekoekin bat egiten. Aixe doa Danimarkarra 23 urteko txirrendularia. Gainean dira. Ea orain jetxieran. Nor karriskatzen duen, nor duen abildade fisikoa zerbait ateratzeko edo dagoenari usteko. 6. postuan Eskilmose, Ayusok eta Uaek egin nahi zuten oro zapuztuz. Hamabi kilometro helmugara. Pello Bilbao, ordoa. Jon Izagirre. Kofidiko bat, horra 12. postuan edo pasada. Bera den esateko... Bera zen? Baina berak behar du, teorian berak behar du. Gorakoan bera zen. Seguru ezagutu ez dudunez, ezin esan, baina... Eta begira Eskilmose, Eskilmose bera aurre hartzen, Schachmann berak lotu nahi du. Hori da lider batek egin behar duena, taldekederik ez duenean, aurpegia berak eman, erantzun gizunei aurregin. Moteldu egin du orain Schachmannen gurpila harrapatu duelarik, lasaitu egin dira zuzengune honetan, gero etorriko da sigisaga handia. Ordoa jon, bai, ordoa jon. Hortxe gorriz ikusten dena. Eskinetik aurreratzen ari den gizon hori. Horreko multzora llegatzen ari da, ja, buru-burura. Eskilmose orain autora deika, segurazki taldekiderek inguruan baduen edo jakineko du. Eta Pello. Tragote den, Fermin. Bai, izan liteke, Oso tankera berdina daukate, Bizikletan kolpeka eta antzeko postura dute. Baina uste dut buitrago dela ere. Azal ilunagoa du, bai. Eta nago Pello, beste behin ere zurtzia izugarriz jokatzen ari dela, azken esprinterako. Hor aukera ikusten du Pello Bilbauk, etapa garaipena eta gainsari sorta polita hartzeko ere. 10 segundo dauzka, etapa garaipena. Buitrago da. Buitrago metro batzuk hartuta. Bigarren agerraldia du, lasterketa buruan Buitrago, gelmugarako 38 kilometrora ere, erotoia hundieri aurre hartuta ibili da, kolombiarra. Eskilmose liderra 3. postuan, oso erne. Berarentzat abantaila hundia litzateke, Gaigan Hart, taldetxo honetan izango balitz, gero utzaganera bidean mugimendu izango baita eta mugimendu guzti horiei ezingo die berak bakarrik erantzun. Hor jaurtiko dituzten gezi guztiek, helburu bera dute liderra ari minematea. Aldapa bera orain, baina goratu, hautzaganek geratzen zaiela, puntua garriazten aldapatxoa. Mingarria baita, errepide zabala, zoru honekoa, eta baina hautzagan gaindituta dena aldapa bera izango dute, Morio eta Etxanoko helmuga honetaraino. Buitrago metro batzurekin segitzen du lasterketa buruan. Giroan bi etapa irabaztakoa Paris-Nizan irabazitu da urte, Montbrulin eta berarekin izan zen gurpilean, gero Paris-Niza irabazitu zen Mateo Jorgenson egun hartan. Eta egun hartan damatu zen Renko Ebenepul mugitu ez izanaz. Pelotoiko 2. postuan Eskilmose, 4. Juan Ayuso. Salkapen nagusiko lehen da biziko bitxirrendulariak. 4 segundoko tartea baino ez dago bien artean. Eta Buitrago hemen zuloa hunditu ezin da. Postura aerodinamiko hartu. Pedale gehiagorako emate ez dutenez. Pedale iman gabe. Baina bihurgune bai gozo. Batere mugimendu baldarrik egin gabe. Etzan behar den proportzioan etzan eta begiramen nola sartuko den ezkerrerako bihurgune horretan barruan eta gero zabaldu. Abiedura alik eta gutxien moteltzeko. Bera hor nola iragertzen duten argiaren bitartez eta baita antolatutzeko kideak banderatxoarekin eta txilipitua joz. Hori oso lagungarri da. Arriskua zoartarazteko. Etxera bukatutakoan esan bezala, aldapa gora hasiko dira, hautzagane daukate zain, azken koska. Eta gaur etapak bataz besteko handi izango du. Orain dela ordu erdi bat, ia 56 kilometro ordukoa zen. Bueno, Buitrago lotu dute. Maiot horia bera, buru-buruan jarrita. Fermin eta oraintxe Quick Step taldea jakitera manduenez, lepauztaia du hautsita Mikel Landak. Azterketa gehiago egingo omen dizkiote, baina oraingoz. X izpien azterketa egin diote, eta lepauztaia hautsita du.
Mikel Landa goratu, Mañarian, Urkiolara bidean, Urkiola igotzen hasi aurretik, biribilgunean, arrobi parean, erori da. Eta ambulantzian eraman dute ospitalera eta orantxe bai. Eman dute mezuz berri, lepauztaia gutxienez bai. Eta Heldersek erredurak eta bar, baina Mikel Landak lepauztaia utzita hori bai azterketa sakonagoak egin behar dizkiote. Atzo hasiera batean lepauztaiak eta saietxe zur batzuk zituela esan zuten kakotxe artean soilik binegok, gerora jakinda neumotora sare baduela eta uste baino kolpe handiagoa hasiera batean uste zena baino ondorio larriagoak utzi dizkiola atzoko erorikoak Jonas Binegori. Bizkaiko etapa Zuaztietan oraintxe azken 7 kilometroak geratzen dira, talde handia izango da itxura batean hemen gaur etapa erabakiko duen esprinean. Orain horren etorri zenean, iazkoan baino handiagoa, 30 bat lagun badira hor gutxi asko. 35, kontatu ditut. Orduan, 32 izan zirela uste dut, beraz gaur, dozena bat gehiago. Orduan, esango nuke, bibide bihurriagoa izan zutela. Gora bera gehiago zituen. Eta errepide estuak eta... Brandon McNulty metro batzuk hartuta. Eta Eskilmose bera aurpegi emanaz, Brandon McNulty lotu egin nahi du. Brandon McNulty hor dago arriskua eraginez, 13 segunduko atzerapena du Brandon McNulty Eskilmoserekiko eta aurpegia bera emanaz, baina Erne hor indarrak gehiegi xautzen baldin baditu gero Juan Ayuso eta beste batzuen mugimendua izan daiteke bere zorionerako taldekide bat ailegatu zaio orain pelotoi burura Eskilmose liderrari. Itxura batean gaigan, ailegatu da. Hork egin beharko di orain lan iluna. Jon Izagirre, 5. postuan, pello pintin bat atzerago. Schachman du aurretik Jon Izagirrek, Ayuso gero, Eskilmose eta Gaigan Hart buruan tiraka. Pelok ez du mugimendu bakar bat ere egin, beraz, dena azkenerako gordeta izango da Gernikarra. Horrelako egoretan behar izaten da taldekideen laguntza, ordeka, sasi ordeka hauetan, igueran ikusi duzu Eskilmose berak eman duela aurpegia, azken batean buruz buruko lehia horretan denek antzeko esfortzu egin behar izaten dute, baina hemen aurpegi emango balu, Juan Ayuso gurpila babestuko luke edo baliatuko luke, indarra gorde eta gero erasoren bat jotzeko. Eta Erne Gizona Berrojoren kontrako saioan junior maila munduko txapeldun izan zen, azpi txapeldun ere bai 23 urtez azpikoetan, eta Errojoren kontra bikain ibiltzen den gizona da. Hor Xabier ez du aipatu, baina Alex Aramburu ere taldean da. Eta Alex entzat ere ez da eta patxarra. Bikaina. Horten gizonik, teorian azkarrena edo behar du Alex Aramburuk. Aurren hau dago harrapatu beharra. Brandon McNulty. Hone maila orekatuan egingo ditu faltazezkion 5 kilometro hauek. Atzo aizearekin eta eten da ibili izan. Gaur berriz erasoan. 5. postuan dago 13 segundura. Lasterketa polita bizi-bizia dago. Klasikoen itxura duen horitarikoa. Kontrolatzen zaila, mugimendu dezente. Salkapen nagusian aparteko eraginik itxura batean eragingo ez duena. Eta Lidl Trek taldea ataka estuan. Brandon McNultyk aurrera egin eta zulotxoa lortu duela. Eta gainsariak ere daudenez, Erne lidertza bera oraintxe bertan, arriskuan izan lezake Eskilmose. Induren saria irabazi zen, joan zen larun batean. Giroan etapa irabaztakoa da. Decathlon taldeko txirrendularia mugitzen ari da. Eta potx egin du Gaigan Hartek. Hemendik aurrerakoak Eskilmosek berak egin beharko ditu. Taldekideen laguntzarik ez du izango. Uran eta Txabesen ikusi ditugu, Lezerf ere bai. Bueno, azken eskotatu dira txerrendulariak. Azken ahalegina. Azken erritmo aldaketa inor baldin badauka. Eta azkeneko gordetzeko asmorik ez badu behintzat, hementxe. Erasoa. Utzi dezake, hemen. Erasoaren unea. Xak del Toro buruan zelarik, ezkerraldetik atera da bizi-bizi Brandon McNulty. Erasoa jo behar demezela, beste guztietatik apartatu. Erritmoa bortizki bizitu.
Talderik indartsuena dela garbi dago. Une honetan UAE da hemen jenderik onena duena. Gehien mugitu direnak, pentsa, Zuler berari esaldi batean sartu da, Isaac del Toro birritan ere sartu da, eta orain erremate jarri nahirik, hor dabil, Brandon McNulty. Farmako bat hemen. Carlo Castrillo, bada. Ibera bota beharrean dator, indarka. Atzetik berriro ere Buitrago. Bai, Castrillo izango da. Bai. Pablo Castrillo izango da. Eta Buitrago, zuloa iztera. Beno, sailkapen nagusian Eskilmose Ayuso 4 segundora dago. Bonifikazioa eta pagarelak 10 segundu izango ditu. Goratu gero Bokelan eta Schachmann daude 6 segundora. Pello esaterako 15 segundoko atzerapena dauka. Alexek 23 segundoko galera dauka sailkapen nagusian. Jon Izagirrek 34 segundoko galera dauka. Decathlon taldeko txirrendulari bat ezkerradetik bizi-bizi. Baina goitiperakoan gurpila hartu ezkero atzekoak abantaila handia dauka, abiedura horretan. Begira, 80 kilometro orduko abieduran doaz. Aurrekoak ezin du pedale eragin, atzekoa babesa. Hemen berriro ere UAE taldeko txirrendulari bat, ez daikit Isaac del Toro. Itxura arena du. Eta Erne txirrendulari honek, 20 urte besterik ez izan arren horrelaxe irabazi zuen Down Underren, bere gulturreko estreinaldian pelotoiari atzea erakutsita azken kilometroetan erasoa jota. Horrengo honetan lotu egin dute. Eta orain geldialdia. Eta ezkerraldetik, Schachmann. Kilometro eta erdi, eskaz. Nahiko nahasmaz izango dela ematen du. Azken 5 metrotan Birgun itxixamarra dago. Orain, Zornotza erdigunean da, lasterketa hor ezkarra ingo dute. 5 metro. Duranoko norantzan ingo dituzte eta gero ingo dute. Eskubira, Birgun itxixamarra esan bezala, 5 metrora. 35 lagun, multzo nagusian. Gexen Festaldeko Esteban Txabez uste du mugitzen ahalegindu dela, baina eraso bortitzagori jo ezean, aurkariek gurpila hartu eta ezer ezean uzten dute saiakera hori. Iaz hemen kolombiar batek irabazi zuen. Igita nagusitu zen. Azken kilometroa. Education Fest, lasterketa buruan jarrita. Isaac del Toro berriz ere mexikarra. Inondik ere. Eta Carlos Rodríguez izango da. Carlos Rodríguez zuloa izten. Atzetik Buitrago ere bai, laugarren postua. Hau da jo beharra gazte honek. Hau da jo beharra. Lotu ezin da, daramate Isaac del Toro. 3-4 metro hartu ditu. Erne orain Birgunea. Erne orain Birgunea. Ara, Rodríguez, Andaluziarra bera orain. Birgunea bera sartuko da horrean. Txirrendulari diesela da, baina honek 5 metro horietan lantxukun egin lezake. Honek eta pena bat zizuen, Malabian. Zulo hori izteko. Honek iaz Turrean irabazi zuen, Morzinen. Tartetxo batekin da, Carlos Rodríguez. Atzetik abiatu da, Buitrago ere bai. Hor Luis, Aular ere hor da, Kajarrul taldeko txirrendularia. Eutxe egiten dio Rodríguezek, baina Schachmannek ikus ezagun. Reni Rochas eta Schachmann, ia zeinentza den, orain atzetik etorrita. Eskubitik sartu denak. Zuzenean ikusiko nuelakoan garbiago eta ez telebistan eta ez zuzenean ez dut ikusi. Roman Gregoar izan da bat eta bere eskubitik sartu dena. Orain, errepikaldiak argituko digu, nik esango nuke, arek irabazi duela. Iruditan ezkerraldetik. 25 metro faltan. Eta kamera... Schachmann zen, baina Gregoar izan daiteke garailea. Kamera honen gana inguratu bada, zerbaitegatik izango da. Hemen, altsasoko eta paira bat zitzen autor buruan.
Aular, ez dakit. Aular maillot berezia dauka, Luis Aularrek, iruditan ezkerretik sartu denak, atzetik aurrera azaldu da azken unean, eta esango nuke Gregoari aurre hartu diola, baina kamera hemen dago eta hemen baldin badago. Bera, Romen Gregoar. 21 urteko Besanzongo txirrendularia. Kanbonan geratu zen Espainian atarian, tankateko hartuta. Gaur irabazi du Amori Baitatxanon Romen Gregoarek. Lehen urtean egin zuen debuta eta hor sailkapena. Alex, bosgarren, Aular, txapeldunaren mailotarek
Juan Ayuso bere ezkerretara, arrabola eginez, egindako esfortzuari buelta manairik, giharra goxatu, azido laktikoaren kopurua jaitsi eta biharko prestatzen, bihar baita, itzulenetako etaparik garrantzitsuena. Zirt edo zart egiteko etapa. Eta gaurkoan seguru eta muniketan gora, aurpegien nola eman duen ikusita. Eta Juan Ayusok ere erosorik ez diola hartuta, konfiantza berekin izango du, alkapen nagusiko lehen da biziko postuan dagoen gizonera. Eskilmose. Matias Eskilmose. Suitza irabazita, itzulia dauka eskura. Horretarako ordea biharkoa dauka, egin beharra, eta biharkoa ez da nola nahikoa. Paris izan, ibili izena baino gehiago ibili harko du. Paris izan azken bi etapetan behera egintzen Eskilmosek. Azoren bat izan zuen, ondo baldin badago, aukera polita izango du, ezer baldin bada igotzaila delako Eskilmose. Uaek erakutsi du, beste behin, alderik indartsena eurek dutela. Uaek lasterketa mugitu du. Bereziki, Mexikar gaztearekin, Isaac del Tororekin, Zulerrek ere metro batzuk hartu. Eta lasterketa buruan egin den talde txoan ibili da. Baina hauek ez dira mugitu. Ez Eskilmose, ez Ayuso, ez Pello, ez Jon. Eta arrabola saioa, 157 kilometro egin ondoren, arrabola saioa, gorputza jada biharko prestatzen hortxe. Jakin duen unea, Romain Gregoarek Olturreko aurreneko garaipena izan du gaurko hau. Propama Frances Deye, Romain Gregoar, gaztea, oso gaztea. Frantzako peloteko arribitxietako bat, Lenin Martinezekin batera. Gara estua izan baitugu, Amore Beta Txanon eta fotofinisari, Txaron behar izan da epaia ezagutzeko. Eta laster izango ditugu, gure sotonetan, gonbidatuak, aurratu dizuegu. Eteko Ander Ropanika, Burgos Doatxeko bizkaitarra, besteko marinore jarreta. Gaur beste gonbidatu bat ere espero dugu. Jon Urien, Abadin Aztarra, Euskal Herriko itzulian, orain urte asko etapa irabazitakoa, Gasteizen irabazitakoa. Eta bada zerbait, Gasteizen beste euskaldunik ez baita izan etapa irabazitakorik. Ordu etapa saikapena berriz ere Gregoar gaztea, Aular, Kajarruralek, gertu izan du hundia. Kajarruralek 6 baditu, baina maila honetakorik ez. Schachman, Pasher, Alex Aramburu, beste behin aurroneko bostetan, ari da gerturatzen. Eta bada zerbait, kontuan izan da Alex Aramburu, itzulira, nondik etorri den, alegia geldialdi luze xamar bat egin ondoren alturako kontzentrazioa eta zuzenean, ekin dio lasterketari etxean. Beno, Pello Bilbaok zer dion entzun behar dugu, etapa amaituta, ze kontatzen duen Gernikarrak. Bueno, arratsaldean hementxe gaude bai, Pello Bilbaorekin, Pello, ze abiadura gaurko etapan. Bai, tope hasi eta tope bukatu, ez? Ez dago momenturik pixkate lasai hartzeko edo buelta mateko, arnasari buelta mateko, ez? Esan eskapada egiten, etengabe probak eta probak, baina bueno, taldeek ez zuten abantailerik hartzen, beti sartzen generalerako gizon arriskutsuen bat. Eta, bueno, trekek nahiko lan izan dugu, ez? Karrera kontrolatzen, baina, bueno, ondo indabe, bukaeran Magnaltik joda benien ematen ban eraso arriskutsu izango zala, baina, bueno, tarte hori zarratu dabe, eta, bueno, amaieran esprina saiatu naz, kokapena pizka galdu
aurreko, 800 metro faltan, eta gero atzetik aurrerantza saiatu naz, baina, berandu egia. Esan duzu esprinean saiatu zarela, kaso hori zen zure bala ez, buitrago mugitzen ikusi dugu, baina zuk ez duzu erasorik ere jo, pentsatu dugu behintzat esprinerako izango zela, ez da? Bai, pentsatu dut egunean esprinera jokatzea, itxura hori hartu dutzat, naiz eta egun osoan topera joan talde nahiko handia ongara hor Montekalbo gainean, ikusi dut Jaiter bezalako jentea aurrean zijoala eta taldekidekin, eta pentsatu dut, ziklistak zeudela egoera kontrolatzeko eta ez zuela pena merezi urrututik jotzea. Gaur ikusi dugu estrenako ostrek lasterketa kontrolatu nahian, baina zuek lan hori zaildu diozu egoerekin batera. Bai, saiatu gara baten bat aurrean sartzen, eskapada egiteko momentu hori luzatzen eta karrera gogortzen. Eta, nik uste lortu dugula, azkenean ez dugu inorra aurrean sartu. Baina, ondo defendatu gara, bai Santi eta bai Nebor aurrean, eta bihar dena motera, ez da beste sekreturik. Bihar ikusita zenbat ziklista dauden aukerekin, biharko akaso kontrolazin izango da? Bai, bihar, arratera lehenengo igoeratik, hor Krabelineko igoera horretatik nik uste karrera zoro joango dela, eta edo zer paseleik. Eskerrik asko animo eta deskantzatu biharko. Eskerrik asko. Karrera gogortzen saiatu da Bahrein, buitragorekin bereziki, bihar Xabier ez dago karrera gogortzen lanik, bihar karrera bera da gogorra. Hasi eta bukatu. Itzuliko etaparik gogorna, orain arteko salkapen nagusian aparteko aldaketarik eragiteko aukerarik ez du izan, besteak beste eroriek baldintzatu dutelako, baina bihar 3.500 metroko desnibel metatu izango dute. Bihar dena dago jokoan, eta gaur egia da, komeria batzuk izan dituela Lidl Trek taldeak, sendotasun pixka bat izan du, baina zuloak ere ikusi zaizkio. Eta berezik ikusita gaur, Bismarck eta UAek izan duten intentzioa, bihar hori areagotu egingo da, eta bihar uste dut bete-beteko etapa izango dugula. Uste duzu etapa garailea, podiumean, esan dizugu, Golturreko aurrenekoa du, gaur hemen. Itzulian estrenatu du Golturreko palmaresa Romain Gregoire. Gazteak, oso gaztea. Gaztea, baina jada leku askotan azaldu dena. Eta maila hundian. Eta ez dute alferrik esan, azken urte hauetan, Frantziako arribitxetako bat, hauxe dela Lenin Martinezekin batera. Egia esan, Grupamak azken urte hauetan sekulako lan egin du eta lehen urtean, azken urte hauetan, aztegitik edo arrobitik txirrendulari gehien pasatu dituen taldea da. Marmadiot egia esan, ahobero xamarra izan bada, baina gero gaztekin eta lana ona egiten du, eta lehen urtean 8 txirrendulari igo zituen bere aztegi edo arrobiko taldetik profesionaletara. Bi honenak Lenin Martinez eta Romain Gregoire dira, klasikoetan ikusi dugu, Logan Spitier, ze mailatako txirrendularia den ere, baina hauek biak garaileak dira, eta dagoeneko 6 garaipen baditu, iaz debuta egin zuen 21 urteko txirrendulari honek. Amonio eta Txanon, hemen gaude etapa bukatuta podiumeko irudiekin, eta laster ikusiko dugu mailotoria soinean duela. Beste behin, Eskilmose atzo podiumean ez genuen ikusi mailota jazten, gaur jantziko du Eskilmosek, hori bai, gauzak estu daude oso estu, eta kontuan izan da azken etapak zen horako gogortasuna duen, bihar iruditzen zait, ez dela giro izango Xabier, hasieratik, dena karta batera jokatzeko intentzio askok eta askok izango baitu, azkenerako utzi gabe. Parekotasun izugarria dago, eta ez dago beldurra ematen duen liderrik. Binego egon izan balitz, edo Roglic izan balitz, beti ere, ez daukazu hainbesteko itxaropenik jakin da hoiek ze iragan duten, ze nolako maila duten, eta Lidl Trek taldea ere ez da talde zapaltzaile bat. Gaur ikusi da mugimenduetarako aukera egon daitekela. Eta bihar, azken kilometroetan Eskilmose bera bakarrik geldituko balitz, gaur Muniketan gora sekulako lana egin du eta berak zuluak itxi ditu, baina bihar erantzungizun guztia ezin du bere gain hartu. Beraz uste dut bihar buruz jokatzea, planteatzen den estrategiak eta indarrak zuhurtziez erabiltzeak sekulako garrantzi izango duela, bihar arbelean ere uste dut galtzak betelan izango dutela zuzendariek. Bihar jokoan izango den beste sailkapen bat, 5 punturen aldea dago. Menkes atzo etapa irabazi zuen Hego Afrikarraren eta Isaac del Toro gaztearen artean. Eta Menkes gaur nekatuta ikusi dugu, jota ikusi dugu, Muniketako igoerania pelotioaren martxari segi ezin da, ibili da gaur. Bueno, hemen dugun gonbidatua, aurkeztu behar dizuet. Hemen gaur Jon Urien dugu, Abadiñoztarra, ziklista hoia. Arratsaldeon, Jon, ongi etorri. Arratsaldeon.
Ondo? Ondo, oso ondo. Giroarekin eta gustora, oraindik ere arra horri biliko da, biziketa aspaldi utzi zenuen, baina arrak etzintuen zu utziko. Enbeditza sana, pasatzen dut. Bueno, Jon Urien ekarri dugu, badagoelako Euskal Herriko itzuliaren historian, halako datu bitxi bat, Gasteizen helmuga itzuliak urte askoan izan du, aspaldiko urteotan Joan Espada ere itzulia, urte askoan utxik egin gabe izan zen itzulia Gasteizen, eta Euskaldun bakarra da, Gasteizen irabaztako bakarra da Jon Urien. Eguna ondo gogoan izango duzu, naiz eta urte asko pasa diren, 80ko hamarkadako kontua dira hauek, Jon? Bai, zerritzen argazki badek eta ondo zepinin ikusten dut. Da, akordetan az bai. Gogoan duzu non jotzen nuen, nola egintzen dituen azken kilometroak. Barkatu, Jon, barkatu uste dut Alfontxo Arroyo protagonistaren baduela, lasai jarreteko dugu zurekin. Aurrera, Alfontxo. Juan Ayuso daukagu hemen. Juan, ha sido una etapa, bueno, una locura, Sí, nos ha parado desde el inicio y ya desde la salida en carreteras estrechas se iba a tope. Y bueno, no ha habido un momento de parón, hemos llegado luego a Urquiola, se ha hecho a tope y luego en el circuito final a tope. Entonces, pues bueno, día complicado, día que va a dejar seguro media para mañana y seguro que va a afectar para mañana. ¿Habéis hecho trabajar a Lidl Trek? Sí, le hemos puesto bajo presión, le ha tocado varias veces tirar en primera persona a él, a Matías, entonces pues bueno, es un poco lo que queríamos forzar y bueno, no hemos podido llegar con Brandon o con Del Toro. Luego yo quería meterme al sprint y ha habido un poco de confusión, me he quedado atrás, no ha podido ser, pero bueno, creo que hemos corrido bien. ¿Y qué esperas de la etapa de mañana? Que va a ser muy dura, va a ser muy explosiva y bueno, se va a romper todo, va a saltar todo por los aires. Y esperemos que nosotros podamos salir beneficiados. Gracias. Bueno, zerbait badu UAEk, indarra, talderik indartsuena UAE da. Isaac Del Toro protagonista izan da, protagonista handia. Lehiakorrenaren saria jasoko du, Mexikar gazteak. Podiumeko protokoloak jarraitzen lehen bitartean. Jon Urienekin garagu hemen. Orain liderra azalduko da, une batetik bestera, sailkapen nagusiko liderra Matias Eskilmose. Eta sailkapen nagusian gogoratu, bigarren Schachmann jarri dela. Schachmann entzatu ordea, Xabier esango nuke biharko gehiegi dela, aldapa gehiegi. Gogoan izango duzu, berak 3 etapa garaipen lortu zituen urte hartan ere azken egunean utxe egin zuen. Han ibil ziren bera eta Buchmann eta han nahastu zieten erabat egoera Jon Izagirrek eta bere taldeak. Eta horregatik Schachmann batetik poztekoa da gaur izan duen jarrera erosokorrarekin ikustea azken 2 urteetan bere mailaz bere ibili delako. Gaurkoa konfiantza emango dio eta bihar ere segurazki bere buruarengan konfiantza izan eta itxaropenari heldu egingo dio, baina uste dut bihar eskalatzaile hobeak agertu daitezkela. Eta bihar nagoni, gaur Juan Ayusok jo ezpadu zerbait gorden utzi nahi izan duelako izan dela, taldeak, UAE taldeak egindako mugimenduetan ikusi da Lidl Trekek komeriak izan ditzakela dena lotzeko, eta bihar uste dut izugarrizko buruz-buruko ikusiko dugula Eskilmose eta Ayusoren artean. Gurekin daukagu, Alex Aranburu. Bueno, Alex, gaur ezagutzen zen duen, ibilbidea eta dena llegaera, baina ezin izan da, Bai, ibilbidea ia egunero zautzen dugu ez, baina, egun oso azkar junga, baina hasieratik biziketa arazo batzukin euken, ezin aldau, ez gara gelditu egin, da egun oso golaxe, así que bai, egun oso gorra, baina, bukaran saiatu gara esprineako aberra ondo jatzen ginen, baina UAEko arrankaudoren bat faltan, pixka deskolo gau naiz, eta, berriz hortxe burukan. Duda batzukin, zalantza batzukin etorri zinen, eta, zalantzak argitu dira oso ondo zaude. Bai, azkenen, nahi bezala hau, baina, ondo jau naiz uste baino beto egizan da, hilabete bat entrenauta, alturan konzentrazio bat ingain nuen, eta, duda horiekin, indurainen erdipurdi hasita, baina, gero egunez egun nogotu sentitzen nahi nez, así que, baina bihar azkeneko egun eta gero ardenetako egizan da gogokin. Mailot berriarekin zaude? Bai, egunero hortxe burrukan, aurrekon altxasun nahiko gertu ikusi nuen, gaur pixia durtixo, baina, horla segitu berra du. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko.
Maiot berdea, puntuen sailkapeneko liderzan da, honen bestez, Alex Aramburu esan dugu. Kanbon 5. Altsasun 3. Gaur berriz ere 5. Puntu batzuk baditu eta ja, zer moduz moldatzen den bihar Alex Aramburu honentzat ere ez baita etapa gozoa. Inorentzat ez da gozoa. Eta lapetan, bereziki lapetan sofritzen duten horiek bihar egun gorria daukate. Eta hemen liderra, hau da liderra, Lidl Trekeko Danimarkarra, Matias Eskilmose, Arnasa luzeko mutila, Paris-Nizan zerbait falta izan zitzaion, azken 2 etapetan egin zuen behera. Hemen, Maiota soinean duela, biharko azken etapa hundi hau nahi bezala egiteko modua egiten duen. Orain duen egoera kudeatzeko segurazki iaz Suitzako turre etorriko zaio gogora. Iaz Suitza irabazi zuen, beraz egoera zailetan eta behin baina gehiagotan egona da eta horregatik eskarmentu hori baliatu behar du bihar lehendabiziko postu ere usteko. Uste dut bere buruarengan konfiantza izateko Muniketako 2. igoeran ikusi dugula, gaigan jartek ezin izan duenean zuloa itxi berak emandu aurpegia, bera atera da, eta erraz egindu gainera, beste inork erasorik jo gabe aurrekoekin bat. Beraz uste dut indartsu dagoela, Paris-Nizan 4. postuan amaitu zuen, etapa garipena lortu zuen eta behar bada bere prestaketa ere Ardenei begiren egin duenez, orain bere sasoi puntu horretan koska bat gora egingo zuen, eta uste dut bere buruarengan erabateko konfiantzarekin irtengo dela. Sailkapen nagusiko postuak erakutsi dizkigute, 20. 57 segundora. Pentsa zer dagoen, ze oilategi izango den bihar. Niri gaurko egoerak, Fermin, neurri batean 2019koa datorkit gogora. Eta 2019an Jon Izagirrek irabazi zuen. Orduan Schachmanek 3 etapa garaipen lortu zituen. Azkeneko etapa izugarri izan zen. Lehen aipatu duzu Alex Arambururentzat biharko etapa gogorregia dela eta igoerak ala dira, baina orduan gogoan izango zuek goitiperakoan Alex Aramburu bera izan zela sua piztu zuena eta arekin batera Jon Izagirre eta beste hainbat eraman zituen. Beraz, bihar igoeretan ez ezik, jaitsieretan ere jendeak duen trebezia, abilezia teknikoa eta sortu daitezken taldeek eta egoera komplikatu asko sortu ditzakete. Gorran behera izan zen, aipatu duzun mugimendua, eta atzean besteak beste Magnalti harrapatu zuten, Horiz Magnalti eta Magnaltiren morroi lanetan, Pogačar. Egun hartan Pogačar lanean beltzaritu zen, naiz eta gero ezin izan zuten Maiotarekin eguna amaitu. Beno, Jon Urien aurkeztu dizuegu, Abadinoztarra esan dizuegu, Gasteizen etapa irabaztako euskaldun bakarra dela eta galdetu diot. Ondo gogoan izango duzu, ala, urte asko pasa dira, baina horiek ez dirazten, Jon. Ez da ez. Gogoratzen oso ondo. Eta gaina tarte politarekin, ailegatu zinen, 2 minutu inguruko aldearekin. Edena sagorretan, baina minutu terdi. Non alde gintzen duen, gogoan duzu? Agurain, Bai, jauna. Arkauteri agurain birriten etakauna ben, da bigarren ez lortu nahen. Jon, eta Gregoar Gaztea esan dugu, zu ez altzinen debutaria? Lehen urtie, bai. Lehen da bizik urtea. Anaiza, bizok, bai. Anaia Jose Angel zena eta biok, eta Orbearen aurreneko garaipena izan zen, Alfonso Arroyo hitzeske dugu. Eskilmoserekin hitz egiten ari baitira aurrera. Bai, Matias, it was a crazy day. You need to speak louder. It's a crazy day. It was a crazy. Yes, it was a crazy day. Do you expect tomorrow? What do you expect tomorrow? No, I expect a really hard day. We are a lot of guys really close in GSC, and it will be difficult for us. But we are super motivated and confident. I think the team did perfectly today, and if we can do just as great tomorrow, we will have a really nice race. Thank you very much. Thank you. Bihar, bai, zailtasuna izango dituztela, ezbaita badazpadako etapa eta dena beharko du Eskilmosek bera eta inguruan jendea, edo zer gauza gertatuta ere. Jon Urrienekin jarraituko dugu, Jon, aguraina alde gintzen nuen, esango dizunik, eta Gasteizen 2 minutuko tarterekin ailegatu zinen, eta Orbearen aurreneko garaipen handia izan zen Gasteizkoa. Ark izan zuen, Oiartzuna ikaragarri izan zen, bereziki Euskal Herrian. Hori bai. Pentsatu dut Peio semana katalana, vuelta Katalunian lehenengo etapa irabezabena. Ez da gire bat, harina bero. Orain gaur egungo ziklista ikusi eta korritzeko modua ikusi eta ze pasatzen zaizu burutik? Emedize. Baina... Andri, ahora me gustaría ser ciclista. Baina gauzak asko aldatu direla, esateko moduan zarazu. Zuk ura ezagutu zenuen, zeuk probatu zenuen, eta orain nola ibiltzen diren ikusi eta... Baina, emedize. Jon,
eta 2 urte bakarrik egintzen dituen. Bai. 2 urte besterik ez, eta jarraitzeko aukera izan zenuen, baina anaia gaixotu zen, anaia zendu zen, eta ez zenuen jarraitu nahi izan. Ez, klarun haukan, beraitik segitzen abene soldatetik etorrite, da bera barik, imposible zen. Hemen haukien korputzerik. Anaia gazteago zenuen, ez, Jose Angel? Urte eta erdi. Gazteitzen itzule izaten denetan horre egongo zinen, urteetan, ia nere marka ez duen inor berdintzen. Ez dut daukin, urte baten ez da egite, galdeano, ez da egin nor... Igor Gonzalerik agorre, Dikros Lasaldek irabazten. Hori da, bai, orduen ikusten nintzen da, orduen kontatzen zen. Eta beste batean García Calbok eta Unai Etxebarria bigarran. Unai bai, beste batean Patxi Bila Espriñan bigarran. Izan dira. David Etxebarriena bai. Unai Etxebarriena bai. Zureak hor jarraitzen du? Zerbait. Jon, bizikleta jarraitzen duzu? Bai. Ibili, korrika gehiago, ala? Korrikan, bueno, bizetan. Bietan? Bai, gaur korrikan enjot, eta bizerbe bai. Donostiko erdi maratoi nagoa puntote domekan, baina, bizeri gaba luzetu like. Da ikusiko. Ikusten dugu, oraindik sasoiko zaudela. Bai. Mantendu baina zerbait gehiago. Ez zait iruditzen korrika 5 minutuan joatarekin konforme ibiliko zaren izu. Asko, bai. Baina begira bai. Bai, hori bai. Bueno, Jon, elkarrizketa amaierarako, ze itxura hartzen duzu itzuliari, gertatu dena gertatu eta... Batzukue, ez dakit, salik, ez dakit, Stephenkin liburu bat irakurtzen ero zuzenean, baina, holan dau, oine zabal daue dauela, pentsetot. Era bat irekita geratu da, bai, oso segundure gutxiren bueltan. Lehen kontrol goiza gongo zan, da, oin ba. Atzoko ikaragarri izan zen, eta zer da, eta gaur, Mikel Landaetxera berriz. Maite. Aurtengo itzulean, marka guztiak hautsi behar ditugu. Bai. Eta mundu hau uste dut, aurten jarri dugula, ziklismo mundu Euskal Herrira begira. Bai. Nahi ez da ere, bestelako berriak, nahi goizaten ditugu jendea guri begira edukitzeko, baina aurten markakoa doa. Ea bihar, bueno, abadinokoa, inguru hauek inork ondo ezagutzen dituzu, eta etapa ere bai, biharko etapa utxia, biharko etapa gogor hori, zer iruditzen zaizu? Ikusten dute, peio ikusten dut, da, ez da egite, zelan da, kofidisekue. Jon Izagirre. Izagirre behor gordeta ikusten dut, da Izagirre zetzen dut. Da, azken egoera, igezpentzen dute, bigarren ero, hirugarren zen, bera erasaben. Binegok. Binegok bueltien, baina... Harinako, oin urte bigero. Hori da. Da, ez da git. Pentset dut hor dagoela gordeta. Politena da, etapa dagoela, saikapen nagusia sutan dagoela, haundiak ez daude, baina daudene jokatuko dute, eta leia ikusgarria izango da. Segi gozatzen, Jon, ziklismoarekin. Eskarri asko. Eta segi korrika. Alden bitartean. Bai, egongo da denpori egeldiko deko. Eskerrik asko, Jon, bisita eskartzen dizugu. Zaui. Jon Urien, Orbea taldearekin, Gasteizen nagusitu zen Bizkaitarra. Gogoan alduzu, Xabier? Gogoan izango duzu. Hadiek ez dira, zen, unbetan guri txirrindularitzaren harra heltzen ari zizaigun garaiko protagonistak dira, orain joan dena, etorri dena, eta gauza horiek ez dira zen. Etorri dena, ezagutzen alduzu? Mundu guztiak ezagutzen duela esango nuke. Garai batean, Euskal txirrindularitzak kanpora eskaintzen zuen irudirik onena bera zen eta. Baute, Marino, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Ondo? Ni oso ondo. Errepide bazterrean ondo, eh? Errepide bazterrean da, bai. Elegante ikusten da. Errepide bazterrean ondo, baina atzo eta gaur... Disgustu batzuk, bai. Gaurko berendotxo entrenoz, baina atzo direktuen entreno nintzen da telebistatik ikusit, aso irudi gogorrak izan, bai. Errepide bazterrean ondo, gauzak ondo doazen bitartean, baina atzo bezalako egunak... Bai. Ez errepide bazterrean, ez telebistaz... Hainbeste korredoran ingurun ikusit eta, aso... Itxura txarra, bai. Itxura txarrako irudi ziren, baina... Gaurkoak, Marino, landa. Bai, gaurkoak, eta, ez dakit zer gertatu egako, segurazki golpe bat hartu da hor zerbilkalen mailan, eta, segurtasun gaitik, ondo... aseguratu erun da
Da, bueno, ikusiko dugu, pentsetan. Ba, Lepauzta esan dute, oraingoz behintzat, egin dizkioten azterketen ondoren, Lepauzta ja utxita duela. Oraingoz, beste zerbait izan liteke, baina oraingoz... Klasikoa da. Bai. Nik orion ezek lehenun apurtu hori, baina... Hori ez, oio bakarri falteatan. Hori ez, baina hemen inguruan ikaragarri hartu zenuen. Ura ere etzen bada espadakoa izan, eguna... Baina, baina pasautu da, eta leheneko gauza hona bakarriko garatu bidera. Baina mugarri bat izan zen ura, Marino Lejarretan Kiroli bilbidean. Bai, pena izan urtea ondo bukatzeko, azkaren urtea zan, eta naniun urtea ondo bukatzea hori izan garantzitsua, baina, lortu hori, da, zer ingutza ba. Garantzitsuna, ondo jarri zinela. Bai. Kostata, denbora pasata. Bai, eta buru gogorra eta lana. Bai, hori. Enoen nengo esan nahi, baina zeuk esan duzu eta bai ez datzeko moduan garagu. Bai. Buru gogorra izan behar ere bai, egin zenuen egiteko. Bai, ziklista izeteko buru gogorra izan bizarra bestelan imposible da. Zeitxura hartu duzu orain, geratu zaigun itzuli honi, geratu den bezala eta biharko etapa aurretik izan da. Ilusio asko juten da burutik, ez da, baina, azken baten hor dagoz korrodere, badagoz oinik korrodereak lehiatzeko, eta karrera gehatu da bizkat oso zabala, eta biharko etapa ikusitek gero, laburre, gogorra, kontrolateko taldeak askorik ez dago, nik uste bat, ueak dekola bizkat giltze bizerko karrera zelan jun, beste lan jun, baina bizer gertatulik danetik, ze oso, amaz, gehien ez be, bukaera ez da olako largo gorra, baina hasiera oso gogorra da, eta karrera errementabilik, Erdi bitartean, hor izango dituzte, Azurki, Gorla, horretik beste... Erdi bitartean, hasieratik, praktikamente. Hasieran beste mendate tiki bat daukate, baina ibilbide erdi arteko mendateak... Bai. Da gero bukaera, izua igonda gero, pizkal lasaitu egiten da, ezta? Eta hor, segun zelan doin karrera, diferentziak etateko politia izeliteke, karrera oso apurtute jutema da, bestelan, kontroletako baina ez dakit, bizar kontroletako talderik egongo da, azkenengo momenturan. Eta sailkapen nagusiko aurreneko 20 lagunak 57 segundotan daude. Ikusteko, eta kitzikagarria. Bai, nik uste bat, espetakulo mailan nik uste bizar oso karrera egokiak gehatu dalako, oindi pilpilian dana, ez dago, zer gertatu praktikamente, itzuli guztian, kenduzkiro lehenko kontrola kenduzkiro, beste guztian, ez da, zer gertatu bizan bezala, baina, zoritxarrez karrera jundan bezala, eta azkenengo gunea ikusiko zer gertatzen da. Eta hemen, gaurko esprina estua, oso estua ere, iruditan ezkerraldetik Kajarruraleko Orluiz Aular sartu da, baina Gregoar izan da helmuga arrastoan gurpila aurretik pasaduena. Eta bari jarraitu duzu autoren batean edo errepide bazterrean zabiltza batetik bestera? Errepide bazterrean neonaz, ikusi dute pilastran lehengo pasue, eta gero zornotza irteeran beste pasu bat, eta gero helmugan 100 metroa honaz ikusten, eta zein maz, ez dago gero telebistatik gutxi bera beste egunetan bezala. Marino Kinguro begondo ezagutzen ditu, Marino Gatzo eroriko izan zen lekua etxeko sukaldea bezala ezagutzen du, Marino? Bai, oin total aldatu dago. Baina zenbat aldiz pasatzen zara zu errepide hartan? Oin asko ez, baina lehen askotan, bai. Oin askorik ez, bidea oso aldatu da, eta gero han inguru, Montekalboan da garu ibili naz, baina hautsagan inguruen ez naz asko ibiltzen. UAEkoen mugimenduak, aipatu izkidate barrutik, Del Toro izan da UAEko gizonik mugituena gaur. Eraso ugari jodu, Mexikar gazteak lotu dute, kostata izan badare lotu dute. Eta UAEko bakar baten hitzak ere, lankideok, UAEko bakar baten hitzak dauzkagu, eta gaizki entzun dut, bai nonbait, Igor Arrietaren hitza dauzkagu, beraz entzun egin behar dugu uartekoak zer dioen. Hementxe gaude Igor Arrietarekin. Igor, gaur talderen saiatu baldin bada zuaitza moitzen, hori ua izan da. Bai, azkenean gu lau korredore azkagu horra aurrean, eta gure intentzioa edo da lasterketa mugitzea, ez? Azkenean gaur hasieratik oso horra izan da, ihesaldia etzan uzten,
Urkiola jatu geha iesaldia egin gabe, eta, bueno, gero berriz, egun oso saiatzen. Astindu handienak edo ederrenak eman dizkiona behintzat, Isak del Toro izan da, behin eta berriz alegindu da. Bai, Isak oso indartsu dago, bera, bueno, dena saiatu beharko ginean, bera zeon igual gaur hobekien, eta bera saiatu da, baina, bueno, biharko baita gorretu behar da, bihar egunik gogorrena da, eta ikusiko da, Biharko egun zaila izango da, zuk ondo moldatu izan zara arraten, gainera hortxe dituzu baita Isak bera eta Brandon McNulty, eta erakutsi duzu eta alderik indartsuena zaretela, nolako etapa espero duzu biharko ikusta oso menditsua dela? Bueno, bihar beti, badakigu ez beti gogorra izateala, hasieratik abertzei esaldi motak itean, eta saiatuko geha beti aurretik jolasten ez, hobeto atzetik baino, eta, bueno, gero krabelen da gero hor lasterketa ja urtero bezala puskatuko da, eta hor erabaki honena hartzen saiatuko geha. Eskerrik asko eta zorti beharko. Eskerrik asko, zei. Azken etapan alduena egiten du. Eman beharreko guztiak eman eta ustu eta kito. Bai, amaz, karlu dago, ueak dekola, talde gogorrena segurazki azkenengo etaparako eta eurek tokakak pizkat karrerie mobitzera, baina nik ez teke Bostaldi zapatu zen, baina etzen irabazi. Etapa bat irabazteko aukera paregaba izan zuen. Elgetakue Brunorik enduzten antxe minute gatu nintzen bai. Eta gure ingoa, Martin? Bai, baina elgetakue... mingarriagoa. Aixe gerabazi nibula, oso aproposan niretzako. Asoan luzea, laburre, baina oso aproposa, baina enauan oinungen forma oso honien eta pena hartu nian, bai. Osondo Marino, eskertua, bisita. Vale, eskerrik asko zeuberi. Segi ondo. Vale, eskerrik asko. Zango du elkarren berri ondo barela. Bai. Aurra egin behar dugu, Marino jarretak. Banengoen ba. Ibilbidea falta. Urte gara jatzen aproposa, Marino. Nik hori izango nuke neurri bat. Marino, maiatzetik aurrera. Gara hartan gainera Espainiako buelta maiatzean izaten zen. Han maila hoi ematen zuen, giroan ere bai. Eta giroan ere nik uste dut neurri batean mendate gogorragoak eta falta izan zitzaizkiola, baina zalantzarik ez dago Marinok arrasto utzi zuen. Beste elkarrizketa bat entzun behar dugu.
Orda Inigo Lasa, Enekoitz Azparrenekin. Bai, eta hementxe gaude Enekoitz Azparrenekin Euskalteleko ziklista. Enekoitz, saiatu zarete iesaldia sortzen, baina atzean zegoen joa ikusita ezinezko izan da azkenean. Bai, hori da, hasieratik oso azkar jungea, ez da izan posible hasieran eskapa egitea, baina, bueno, geho urkiaga eta geho lortu grupo baten sartzea, hasi que pozik lortutako helburuakin, hasi que, hoxe. Hala ere, ez dizu utzi bidea egiten? Ez, oso zaila izan ja, oso gutxi gatz izan meta iristeko, hasi que, bueno, pozik egin daukoakin eta protagonismoan duguna ekipai. Hala ere, imaginatzen dut, ez? Ikusita zenbat, ziklista dauden denbora gutxian selkapen nagusia zehaztu dagoen, zuentzako ere zei izango dela, ez hor muturra sartzea. Bai, hori da, azkenean atzo ematezun igual ja diferentziak egongo ziala eta iesaldiak iteko erresago egongo ziala, baina, bueno, hola izan da, eta ia zailagoa dela iesaldi bat egitea denbora gutxikin, ez? Biharkoan ere zai izango duzu iesaldi egitea, baina imaginatzen dut hori izango dela helburu, ez da? Bai, betiko helburua hori da, printzipio oso da gure helburua biharre bai, baina, bueno, oso zailagoa baita. Eskerrik asko eta zorte on bihar. Eskerrik asko. Ikusmina dago, biharko etaparako, ikusmina handia. Ander Rokamika, etorri zaigu bisitan, Burgos BH-ko lekeitearra. Ander Rokamika aurreko 3 urteetan utxik egin gabe izan da Itzulian parte hartu ez ezik protagonista ere bai izan da, Itzulian. Iesaldietan lanak ematen baititu, baina urtean itzulirik ez, Ander, kontaiko zu, zein izan den arrazoia? Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Ba, bueno, hemen gaoz, peniaz, itzulia ondo prestatu genuan, baina, bueno, Katalinako itzulia da gero molesti batzukin hasi nintzen. Ez da eserlarria, baina, bueno, zaindu beharreko lesio bat, azkenin tendinitis bat izan da, hori, itzulia bezalako lasterketa bat eskenun pentsaten utziko bala, da ona mendik aurrera ukauz lasterketa politxak emaitze poliz bat lortzeko, Frantzien klasika batzuk, gero Asturiasko itzulia, da bueno, gaur mendik etxetik hurbil lasterketa, da hori, taldekideak saludaten pasagara. Ander Rokamika, triatleta izan zen, goi mailako triatleta, eta egun hauetan erorikoa hitza darabilgu egunero, zoritxarrez, Ander Rokamikak ere eroriko badauka, hor, oinarrian bizikleta lesio baten ondoren, hautatu zenuen, ze triatleta egiten ari zinen, gero pandemia garrapatu zintuen bete-betean, eta bizikletan lehiatzen hasi zinen, Ander. Bai, hori da, hone maiatzak batian, 6 urte pasako dira eroriko horretatik, denbora askar pasaten da. Eroriko txarra? Bai. Auto bate jota aurretik eraman zintuen? Bai, hori da gero egia esan, alde batetik suerti aukinean, azkanian hori aukinean, zauri larriak arpeian da holan, baina hori, ikusitza atzo bezalako eroriko baten, klabikulak, vertebrak, pulmoia perforata, egia esan nik suertu asko aukinean, eroriko hori da gero, bebai hasi nintzen triatloian zeri jotzuo, gero heldu zen pandemia, da hori, pandemia dela eta ez dela, bizikletan gehiago zentra nintzen, da hori, profesional mailara jauzia motia lortu neban. Eta Xabier, Anderra gainera, ezoiko bidea egin du. Ze gauza bada, triatlolitik bizikletara pasatzea, ez da, hain ezoikoa, baina adina, 27 urterekin edo. Horrek erakusten du txirrendularitzan eta normalean erresistentzia luzeko probetan. Kalitatea baldin badago eta gero kalitate horri lana erasten baldin bazaio aurrera atera daitekela. Eta Ander da horren adibidea. Beraz uste dute oraindik txirrendularitzan behar bada umetatik hasi ez diren batzuentzat ere inspirazio iturri izan daitekela ikusita beste bide batetik ere goi mailara ailegatzeri badagoela. Baldintza bat bete behar. Berezkotik dezente izatea. Berezkoa, eta hori badu, motorra badu Ander Rokamikak, ze kostatzen zaizu gehiena, Ander? Hor pelotoian zailena zer egiten zaizu, gatxena? Hori, lehen hitz egiten osariena bebai, Marino, gaur egun, hori, tentzino oso handila dago, alde batetik, pinganilua sartu erabiltzen dalez, gero bebai, on talde guztia dakize, zelako izango da ibilbidea zer datorren, nun egon behar da aurrean nunez, ze hori gakoetako bat hori da lasterketa hon bat etxeko, orduan hori tentzin hori, txerrendulari guztia nahi dabe, talde dana nahi dabe aurrean egon, da hori, bani pentsate dut batez be
txikitzatik hori, txirrindularitza munduan lasterketak esposu zein, hori dela gatzena gestionatia. Itzulita, balio ez da, hitz errepikapenak. Itzulian sartuta berriz ere taldea, zer muzari zari ikusten, zure taldea, Ander? Ondo, egunero, lehenengok eguna, gutzako saia da, erlojupekoa, askanian maila altua dago, hori eguna da gero, egunero ukidugu taldekide bat iesaldian, lehenengok egunean jetzebol, horre mendiko maiota lortu ban, Primo Rogličaz empatata, baina hurrengo egunean Alisaban urten maiot horrekin, gero Erik Fagundez lehia horretan egon zan, atzo Karelek lehiatu Alisaban etapa hori, Zoritzarreko etapa hori, baina iesaldi horretan egon behar zan lehiatzeko. Gaur bai, iesaldirik ez da egon askorik, baina Jose Manuel hor murgildu da iesaldi txiki baten, da gero askan igoeran oso ondo ikusio de Victor Langeloti. Biharko etapa, kasi ez egitea nahiago, eta ikusi. Telebistaz edo bertatik bertara edo, ala? Egiteko, irrika bai. Kanpotik bai, baina gero bertan zauzenean etapa oso gogorra da, bihar askotan etapa horretan ez da egoten iesaldirik edo jente oso honeko iesaldia, orduan hori, egun gogorra izaten da, danak nahi da delako baskan etapa hori bukatu da aldanik edo betuen amaitzu. Ander, datorren urtea sinatu da dukazu, Burgoseken? Hori da, urten dauka 2024 da 2025 bai. Bera dela seixa, alde horretatik. Hori ere kezkatzeko izaten da, Demoraldi aurrera eta azkeneko urtea eta lesionatuta eta burua lanean. Gorputza ez ezik burua ere lanean. Hori da, nik balde batetik lasaitasun hori daukat, baina igual taldekide batzukin da hori gertatzen da, kontratua bukatu, lesio bat asasi, ezin eman zure hori, ezin lortu emaitzonak eta hori, gero hori, zalantza hori auki, alizan eskero beste kontratu bat lortzeko aukera auki edo ez. Gainera, talde txikietan beti ere arazoak handiagoak izaten dira. Talde txikiek euren etorkizuna askotan ziurtatu gabe izaten dute eta azken unera arte ez dira gauzak argitzen. Ander, eskertzen dizugu. Bisita eskertzen dizugu eta hemen ez, lehen bailen errepidean ikusi nahi zatugu. Beraz, segi, lanean gogor. Eskerrik asko zeueri. Ander Rokamika, Lekeitiarra, Burgos BH-ko gizona, esan bezala 3 itzuli jarraian egin eta urtean lesio baten gatik itzulitik kanpo geratu da. Lehiaketan berri, Xavier, maiota hemen daukazela ikusten ari naiz. Dago maiota, dotorea zai. Eta galdera Amori Baitatxanon, Udaberri klasikoa azkeneko zein urtetan egintzen. Izan da, 2019an, 2021an edo eta 2022an gaur Urkiolako igoera eta Udaberriko klasikoa, biak sarri, aipatu ditugu bi lasterketa handi izan baitziren, hemen Bizkaiko errepide hauetan, txendoko maiotori, dotorea dago, Xavier. Eta ona izango da, ez duzten eta. Bestela Ferminek eramango du berehala. Biharko etapako profila erakutsiko dizuegu, ibilbidea, etapa laburra, etapa bizia, izan liteken gogorrenetakoa, ia azken itzuliari azken puntua jarri behar diogu bihar itzulia lamoduz joan zaigu, baina saikapena sutan daukagu, oso segundu gutxiren bueltan jende asko dago, eta hori biharko etapa utziak argituko digu. 3 inguruan hasita, ordu bitardiak inguruan hasita, eta agian lehentxago ere bai, albistegiaren ondorean, bihar albistegi atletiken inguruan izango da gehiena, baina guk ere geure
Tartetxo egin behar dugu eta alik eta azkarren, eta albada irteratik, gainera eskaini nahi genizueke biharko azken etapa. Esandakoa, ondo garela izango dugu elkarren berri, itzuliko azkenarekin, 6. Amorio eta Etxanotik, besterik ez, izan ondo eta arratsaldeon.